tristena. Vale. Tristena eta frikiena, bai. Baina, behintzat, badukagut, azkenen urtetan, voluntario faltagatik eta bar, parafernalia guztiak kendu dute, pajeak oien ja ez daude, eta orain, badago, ezaketan txokoa den, errenteriko, baina badago Chevrolet kamioneta zara hauetako bat daukan pertsona bat, bakizue, pick-up hauek dienak handiak eta 50 markadakoak, horrelako batean montatzen dituzte erregeak, zergatik, auskalo, eta jazta. Igual bakero txapelarekin... Ez, okernatea atzen dira betiko mozorro oikoekin, eta gero gaina zorte baldin badakazue ikusiko za errege magotako bat zoze hartzen. Begira. Hartzen uste dut ez dagoela. Ez erdialdera bideratzen direlako gauzak, esango nuke ez, baina herreran bai egiten dugula beti. Elektrotxaranga bat dago, eta... Guau, elektrotxaranga bat. Baina erregekin edo erregerik gabe? Ez, ospatzen da gau antimonarkikoa. Elektrotxarangak egiten du taberna batean kontzertua urtero. Orduan, bueno, aitzakia aprobetxatuz, ohitura berri bat. Arranda, aitzakia aprobetxatuz. Oixe. Elburua zein da, oinatz. Elburua garbi izan. Nahi ongiru ditzen zait, gau antimonarkikoarena, baina orduan, gau horretan, herreran, magia ongi etorria da? Magia asko dago herreran. Nik alare, ez dakit zuen bure galdetu diozuen gai honekin, baina zergatik ari dira erabakitzen hori orain? Eta ez aurretik? Ez beranduago, urrian gaude. Bai, nahi ere, hasiera handia sortzen. Ziur asko ikusten ari direlako oso zaila eukiko dutela norbait lortzeko. Baina bila honan uste dut hori hasten direla lotzen, ez dakit ez den abendu bukaeran edo... Eukiko dutelako jendia, esango da. Igual hauek ez alarma pizteagatik izango zen, igual. Bakizu betikoa pixkat edabideetan negarregin, hau desagertuko da, eta ez daten da estrategia hona. Nik uste dut, nire apostua da norbet animatuko dela. Bai. Ez dakitena da, erranikoak izango diren edo ez. Baina zeinek antolatzen du? Nik noticias de Gipuzkoan irakurri denagatik jartzen du, herritar talde bat, voluntario batzu daude, eta berriak taldearen laguntzarekin antolatu izan dutela. Eta berriak taldea zer da? Utzia zu esartzen momentu batean, hori txertan. Berriak Hernani. Eliza inguruko jendia. Bai, ez, imaginatzen du. A ber... Bai, badirudi hoi herri mailan gauzak antolatzen dituzten, elkarte bada, berriak elkartea. Deituko norbaitek. Zuek alare errege bezpera ospatzen duzu familian? Nik bai, baina... Nik ez. Egia da orain dela, igual gazteagoa ginenean baietz, baina duela 2 urtetik ona egiten dugu kintakoen... LH-ko kintakoen afaria, eta hor ospatzen dugu normalean. Nik onartuko gau antimonarkikoan egiten dela, baina ni familiarekin afaltzera joaten naizela, Ja, bosta zaten zu. Bai, bosta bezpera, bai, tan. Kontuan nire familian adiez ez dela sekulan ospatu errege magoak, baitut lehengusu batzuk beraien etxean bai, oparek egukitzen ditu eta, baina bezperan ez dugu, tarteka trintxerpego kabalgatara joten ginen hori bai, bertan karamelo pila botatzen zituztelako, baina gure familian bai dago ohitura handia, 6an bazgaduta gero elkartzeko roskoia jateko, roskoia edo... Nire postrerik favorituena. Roskoia? Roskoia, bai. Bai, baina ezakazu sentsazio baitere nolabait roskoiaren magia hori galdu dala. Duela zein beste oso zaila zen, urtarrilaren 10etik aurrera, roskoia topatzea okindegi batean. Eta 6aren aurretik ezinezkoa zen. Gaur egun martxora. Orain ere badaukazu. Horregatik. Bai, baina, argiekin esan duzu iraia, baina merkatal zentruetara baldin bazoaz. Osea, etxeko altzari eta denda guztia daude gabonetako dekorazioarekin jarrita, produktuak saltzen, eta gu bitartean, hori mangamotxean oraindikan eta... Nik esan barra daukat aurrekoan kuadrian komentatu nuela, joan nintzen Garbirara, Primarkera, ez dakit, iraila bukaeran edo, eta jada daukate goiko solairu guztia gabonetako apengarriekin jarrita. Eta bi gauza pentsatu nituen lehenengo, oraindik irailean gaude, hilabeteak pasa dira, falta dira, eta 2, Halloween zer, lehenago dator, normalen Halloweeneko dekorazioa ere hartzen dute ezakit. Nik uste Halloweenekin ohartzen ari direla azkeneko urteetan, gehiegi sartu nahi izan digutela horrek ere ukidu
Bueno, hor gaubeltzaren erreakzioa, ez? Bai, niri asko gustatzen. Baina gaubeltza ospatzen egongo ginateke Halloweenen mehatxurik egon ez balego? Bueno, auskalo. Ez dakit, baina niri gutxienez behingoagatik ondorioa positiboa izan dela iruditzen zait. Egokitu ala hil, baina... Bueno, ez dela egokitu, dela bertako ohitura bat. Nik uste bai dela egokitu, ez dut uste gaubeltza duela 50-55 urte zoz egiten zanean, bai uste ospakizun moduko bat zala, baina zalantza ditut benik hain kutsu alaiarekin eta jostakorrarekin egingo zenik. Ez dakit. Bueno, Euskal Herrian ez dakit, baina nire amako... Alaia eta jostakorra zer, gaubeltza? Bueno, a ver, kontutan hartzen badezu aurrak ateatzen dira elkarrekin, erdi mozorrotuta, jokoak egoten dira ja... Ez, Bilabonan etzara egon gaubeltzean. Da oso beldurgarria. Bueno, baina gauza bera, ez dut uste, leno, todo los santos esaten zen hori, harima guztien egun eta, ez dut uste, ezan... A ber, urtaro aldaketa solstizio... Hori da, eta horren ostean... Nire Galizian horreitzen du, baina gainera kalabazak ustutzen zituztela, orduan hori ez da hain jankia. Hala eta guztiz ere, urrian gaudelako eta 8:07 gutxi direlako honezkero, musikarako tarte hartu behar dugu, Gabon kantak entzuteari utziko diogu entzule, eskerrak Iker Gurrutxagaren eskutik, zuei gero arte eta bihar arte, esango dizuet. Bihar arte. Ongi, aio. Egunon ekipo, egunon entzule, zer moduz. Beno, Orion hor dago, presente, gaur ere. Barkatuko jazue bada mania bat, audio bidaltzen ari nezen betartean, egunero halako pasabide berezi batetik egiten dut, eta izarrak biztan daudenean, Orion bilatzeko mania dut. Eta hor dago, Orion. Bueno, izarrak aipatuta, baikera parean begokitzen dago ere. Bueno, gaur egun garrantzitsu askorentzat, zaletuentzat, gaur gorkaurrizuk kanbia ateratzen du, ez dizuet, bertako kanturik luzatuko, eta ez paduzu luzatzen jende errekazuzo duzu lankideok, eskartuko dizuet, gau ez, izango delako gurekin, musikarian, eta gau berarte itxaron dezatela. Entzulek, kantua eta ezagutzeko. Nik beste itzulera bat, ekarrera dizuet gaurkoan, Latzen taldeak, Latzen taldeak, hainbeste urte eta gero disko berria ekarriko duelako aurten, itzulera egin zuten Atortxurroken. Atortxurroken bezperetan ere izan ziren Bilbon, baina, Atortxurroken nolabait itzulera handia, eta orain gaur aurkeztu dute lehen dabiziko kantua, Memento Mori. Memento Mori, askoak esango du, hau ez da Latzen, Latzen 2025an. Gaur egungo soinu berriekin, esan nahi dut estudio berri bat, garaian Kontzentzela Infernua Elkar estudioan grabatu zuten, Jan Fokasekin grabatu zuten, Carlos Creator ekoizlearekin. Kontuz, 95ko diskoa da, eta 95, eta ekoizle izan zuten ondoan, hori oso gutxitan gertatu zen Euskal Herrian ordura arte, hori ere aipatu behar, haze disko puska, kasualitatea ez da. Disko buska izatea, eta orain honetan, Memento Mori kantua agertu da, Gasteizen grabatu dute, estudio berri batean izan ez duan gogoratzen, baina, baditu, Kontzentzela Infernua hartako zertzeladak, Memento Morik ere. Disko osorik laster erretorreko da, Durangoko azokalako ondo bidean, eta bideoklipa eta guzti egin diote kantu honi, gero gustuak sartuko dira, bakoitzak bere gustuak izango ditu, nik nireak ez ditut esango, gauza horretan, baina, itzulera indartsua, ez bairi gabe bada Latzen talde oinatiarrarena, eta ikusiko dugu, zer nolako bidea egiten duen. Egun hori izan, aio!
Informazioaren aria naiz irratian, Pegi Lekuona. Egunon, goizeko 8 dira, ongi etorri naiz irratira. Lakuako gobernuak lanbiderteko gutxieneko soldata Euskal Autonomia Erkidegoan ezartzeko herri ekimen legegila baztertu eta honek jaso duen babesa txikitzeko saiakera egin du. Garazi Castaño, egunon. Egunon, Pegi, egunon entzule, proposamena ez da tramitatuko, ez da eztabaidatuko ere. Mikel Torres, sailburuaren esanetan, ezezkoaren oinarrian arrazoi juridiko konstituzionalak daude. Negativo ante esta propuesta y, por resumir, hay 3 grupos de razones fundamentales que paso a leerles. En primero, las primeras son de razón jurídico-constitucionales. Desde el punto de vista legal, la fijación de un salario mínimo interprofesional es una competencia exclusiva del Estado. Herri ekimen legegile bati bigarren aldizuko egin izanaz galdetuta, Torresek erantzun nahasgarria eman du. Beraiek 10.200 sinaduren berri dutela erantzun dutela, ez sindikatuek jasotako 150.000 sinadurak. Bitartean Confebask patronala lanbidarteko gutxieneko soldata lortzeko sindikatuek proposatu duten adiskidetze ekitaldian izango da. Negoziatzeari uko eginez gero, sindikatuen urrengo pausoa patronala Euskal Autonomia Erkidegoko Justizia Auzitegi Nagusian salatzea izango da. Patronaleko ordezkariek ez dute ezer iragarri, hala ere orain artean aldarrikatu izan duten negoziaketak elkarrizketa sozialaren mailan gauzatu behar direla eta aipagai nagusiari gehitu behar zaizkiola absentismoa ala malgutasun laborala. Eta Nicolas Sarkozy espetxean da Libiako funtsen auziagatik. Litekena da aste batzuen buruan berriro kalera ateratzea, haren defentsak hala eskatu baitu eta epaia ez baita irmoa. Baina edonola ere, aro modernoan ziega bat zapaldu duen lehen estatuburu frantsesa da. Eta nazioartetik ere esango dugu Donald Trump, Ameriketako Estatu Batuetako presidenteak eta Israelera joan berri den J.D. Vance, bere presidente ordeak, erresistentzia palestinarraren aurkako mehatxoak berretsi dituzte eta ekialde hurbileko estatuen implikazio handiagoa eskatu. But we have total peace in the Middle East. We have levels of friendship with everybody, and every countries that hated each other now love each other. Bakegile bezala bere burua aurkezten jarraitu du Trumpek. Egia izatetik urrun dagoen arren, ekialde hurbilak bake osoa bermatu dutela esan du eta aurretik elkar gorrotu zuten herrialde arabiarrek ere orain elkar maite dutela. Gurera itzuliaz Peio Alcantarilla Guardia Zibileko Diego Pérez de los Cobos koronelari kereila aurkeztu dio Treskantoseko komisaldegian jasotako torturengatik. Treskoanteseko kartelean inkomunikatua zegoela torturatu zuten eta Pérez de los Cobos Guardia Zibila ikusi zuen. Alkantarillaren arabera, eskerrik asko komisario esan zion beste Guardia Zibil batek. Alkantarillari buruan plastikozko poltsa bat jartzera zijoazten unea zen hori. Jasandako kalbarioak bere buruaz beste egiten saiatzea ere eragin zuen. Eta bitartean belateko kontratazio maiko kide izandako Guillermo Vallejo funtzionarioak parlamentuko ikerketa batzordean berretsi duenez, gobernuko lurralde batasunerako departamentuan zurrumurruak zeuden belateko esleipena akziona enpresak eramango zuelari buruz. Hain zuzen, talka ere izan zen eztabaida eta zurrumurru horien artean. Guillermo Vallejo. Me acusó de algo que a mí me parecía mal y yo pues había dicho muchas veces que no me acusase de eso y cuando me tenía que iba con mucha prisa, me tenía que ir a obra y creí que había que decir que hasta aquí hemos llegado, que eso no se volviera a permitir otra vez y entré a su despacho y se lo dije y al salir di una patada a la puerta para abrir la puerta.
Kirol kontuetan berriz Atletikek txapeldunen ligako lehenbiziko garaipena bilatuko du gaur. San Mamesen Karabak hartuko dute zurigorriek arratsaldeko 7:00 gutxietan hasiko den norgehiagokan. Aitor Paredesek eta Ernesto Valverdek hitz egin zuten atzokoan prentsaurrekoan jokalariak argi utzi du ia hilala biziko partida izango dela gaurkoa. Zuzke esan duzun moduan, partidu garrantzitsua, 3 puntuak behar ditugu sailkapenean pizka bat gorantza begiratzeko eta ondo atera behar gara partidura, ea irabazten dugun. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Errepidetan bada nabarmentzako jazorarik? Badugu aipatzekoa bai, Gipuzkoa aldean, hainbat ibilgailuren arteko istripua izan da alde batetik, AP8 errepidean Usurbilen, 30. kilometroan Irungo noranzkoan, errei bat itxita dago eta autopilaketak sortu dira. Horrez gain, 2 ibilgailuren arteko istripua izan da Lezon, G656 errepidean 8. kilometroan Donostiako noranzkoan, eta autopilaketak sortu dira baita ere. Adibili beraz, puntu horietatik igaro behar izanez gero, eguraldiaren nondik norako guztiak, Iker Ibarluzeak. Nahiko eguraldi lasaiarekin jarraituko dugu asteazken honetan ere. Goizean hobitza aldakorra izango da, erditako mailako hodei batzuk, hodei baxu batzuk ere, ostarteekin tartekatuko dira, orokorran goizean hodeiak izango dira nagusi, eta hodei hauek ez da baztertzen kostaldean eta bereziki ekialdean, oda Gipuzkoa ekialdeko kostaldean eta Lapurdin, euri pixka bat uztea ere, baina buskeria izango da, oso gutxi botako du, eta orokorran behintzat eguraldi lasaia izango da. Gainera eguerdi arratsaldeko lehen orduetan hodeitza saretuago agertuko da, zerua argiago agertuko da eta giro lasaia izango da. Arratsalde erditik aurrera berriro ere hodeiek lekua irabaziko dute, erdi eta 20 mailakoak izango dira, baina tantaren bat salbu orokorrean ateri eutsuko dio. Hego mendebaldeko haizeak protagonismoa irabaziko du, bereziki lurraldearen mendebaldean, oda Bizkaian eta Araban, bertan bolada zakarrak utziko baititu. Temperatura minimoak eta maksimoak goraka jarraituko dute eta oso eguraldi epela izango dugu. Minimoak 11 eta 17 gradu bitartean errendituko dira. Maksimoak Kantauriar isurialdean 23 eta 26 gradu bitartean errendituko dira. Eta Hego isurian 21 eta 25 gradu bitartean, temperatura freskoenak Araba eta Nafarroa erdialdean neurtuko dira, altuenak aldiz kostaldean. Jarraizburua teknikan urriak 22, asteazkena da. Informazioaren aria. Lakuako exekutiboak Euskal Autonomia Erkidegoan lanbide arteko gutxieneko soldata izateko kontrako irizpidea eman du, eta ekimenak ez dituela 128.000 sinadura eskuratu baieztatu du ere. Mikel Torres sailburuaren esanetan herri ekimen legegileak 10.200 sinadura lortu ditu bakarrik, hala ere, Estatistika Institutu Nazionalak diona da 40.496 sinadura aztertu dituela, gutxieneko 10.000 sinadurako langa gainditu dela berresteko. Lakuako exekutiboak berriro egin dio uko herri ekimen legegile bati. Ondorioz, proposamena ez da tramitatuko, ez da eztabaidatuko ere. Mikel Torres sailburuaren esanetan ezezkoren oinarrian arrazoi juridiko konstituzionalak daude. Un criterio negativo ante esta propuesta y, por resumir, hay 3 grupos de razones fundamentales que paso a leerles. En primero, las primeras son de razón jurídico-constitucionales. Desde el punto de vista legal, la fijación de un salario mínimo interprofesional es una competencia exclusiva del Estado. Sindikatuek aurkeztu duten ekimenak Eusko Legebiltzarrari eskatzen dio ekimen legegile bat has dezala, hau Espainiar gortetara bidaltzeko. Honen helburua, Estatuko Autonomia Erkidegoek lanbide arteko gutxieneko soldatak tokian tokiko errealitateari egokituta ezartzea izango litzateke. Así lo establece el artículo 149 de la Constitución española, que atribuye al Estado la legislación laboral básica sin perjuicio de que su ejecución pueda realizarse por los órganos de las comunidades autónomas, tal y como indica el Estatuto de los Trabajadores. En otras palabras, la iniciativa legislativa popular solicita al Parlamento Vasco que remita al Congreso, a la mesa del Congreso de los Diputados, una proposición de ley que afecte al reparto competencial entre el Estado y las comunidades autónomas. Torres sailburuaren aburuz, konstituzioan ezarria dagoena ezin daiteke aldatu. Herri ekimen legegilearen mekanismoek proposamena bere horretan onartu arren. Herri ekimen legegile bati bigarren aldiz zuko egin izanaz galdetuta, Torresek erantzun nahasgarria eman du. Beraiek 10.200 sinaduren berri dutela erantzun dute, ez sindikatuek jasotako 130.000 sinadurak. En principio nosotros lo que tenemos registrado, lo que nos ha mandado la mesa del Parlamento Vasco es que las firmas no han sido esas 130.000, sino que han sido 10.200 firmas.
Egiari zur, Mikel Torresek aipatzen dituen 10.200 sinadurak Estatistikaren Instituto Nazionalaren egiaztapena besterik ez da. Herri ekimen legegilea gutxieneko 10.000 sinadurara heldu dela baieztatzeko. Sindikatuek mobilizazioak iragarri dituzte, lakuak lanbide arteko gutxieneko soldata ezartzeko herri ekimen legegilari uko egin ostean. Ela sindikatuarentzat EAJaren posizio antidemokratikoa eta zentralista da, alderdi abertzale gisa aurkeztu arren. PSE, PP, Komisiones Obrera Sujet eta Confebask patronalarekin lerratu izana egotzi diote. Igor Eizagirre. Aldatze bere erabakiak eta behingoz autogobernuaren defentsa egitea, zerbitzu publikoen aldeko defentsa egitea, eta behingoz enplegua eta soldata eta lan baldintzak hemen erabakitzea. Lab sindikatuak salatu du lakuako exekutiboak eta guztiak itxi nahi dizkio lanbide arteko gutxieneko soldata ezartzeari. Euskal Langileriaren lan baldintzak duintzeko aukera baztertu duela erantsi dute. Xabier Ugartemendia. Guretzat eskandalu bat izango litzateke, bigarren aldiz hilabete gitzitan, hainbat eta milaka biztanle, eaiko milaka biztanle, aurrera eman duten edo babestu duten aldarrikapen bati esesko motearena eta tramitera ez onartzearena. Elazain labek azpimarratu dute, EAJ kontraesanean murgildua dagoela, langilearen estatutua ez delako eskuordetua dagoen eskuduntza bat. Elak galdegin du ea estatutu berrian sartuko ote den lanbide arteko gutxieneko soldata ezartzeko eskuduntza. Labek aldiz kexa adierazi du 40 urtez jeltzalek ez dutelako eskuduntza honen jabe egiteko borondaterik izan. Gaurko honetan ere soldata ipagai izango dugu, Confebask patronala lanbide arteko gutxieneko soldata lortzeko sindikatuek proposatu duten adiskidetze ekitaldian izango da, hori bai, negoziatzeari uko eginez gero, sindikatuen urrengo pausoa patronala Euskal Autonomia Erkidegoko auzitegi nagusian salatzea izango da. Eguerdi honetan burutuko den bileraren helburua Euskal Autonomia Erkidegorako lanbide arteko gutxieneko soldata propio ezartzea izango da, konbenio kolektiboen bitartez. Akordiorik ez baldin badago, bitartekaritza eskatzeko aukera ere egongo da. Eta gaur-gaurkoz, patronaleko ordezkariek ez dute zer iragarri. Hala ere, orain artean aldarrikatu izan dute negoziaketak elkarrizketa sozialaren mailan burutu behar direla eta ipagai nagusiari gehitu behar zaizkiola absentismoa ala malgutasun laborala. Goizeko 8 eta 11 dira. Informazioaren aria. Nazioarteari dagokionez, Donald Trump Ameriketako Estatu Batuetako presidenteak eta Israelera heldu berri den J.D. Vance bere presidente ordeak erresistentzia palestinarraren aurkako mehatxuak berretsi dituzte eta ekialde hurbileko estatuen implikazio handiago eskatu dute ere. Pertsiar golkoko monarkia arabiarrei bereziki, Palestinaren etorkizunean paper bat jokatzea eskaini die, beti ere Israelekiko elkarlan ekonomiko eta militar handitzen badute. Israelek Gazan suetena nahi duenean eta nahi bezala urratzen jarraitzen duen bitartean Donald Trump Ameriketako Estatu Batuetako presidenteak bezperan Hamasen aurka egindako mehatxua berretsi du azken orduetan. They're pretty violent people, I would say. They agreed that they'd be very good, very straight. They wouldn't be killing people, and they have killed people. That wasn't the deal we made, but if Hamaseko militanteak nahiko violentoak direla esanez, Hamas adostutako aurratzen ari dela salatu du Trumpek, gaineratuz, herritarrak erasotzen dihardutela Israelen kolaboratzaileen exekuzio publikoei erreferentzia ginez. If they don't honor the deal, they'll be taken care of very quickly, but I'd rather not have to do that. Akordioak diona bete gabe jarraitzen badute, mugimendu islamistaren aurka esku hartuko dutela aurreratu du etxe zuriko maizterrak. But we have total peace in the Middle East. We have levels of friendship with everybody, and every countries that hated each other now love each other. Bien bitartean, bakegile bezala bere burua aurkezten jarraitu du Trumpek, egia izatetik urrun dagoen arren, ekialde hurbilak bake osoa bermatu dutela esan du, eta aurretik elkar gorrotu zuten herrialde arabiarrek ere orain elkar maite dutela. Trumpek Palestina eta ekialde hurbil berri baten asmoa berretsi du, eta gertoki horretan Israel ez ezik, Katar, Arabiar Emirerri Batuak eta Saudi Arabiarren interesak ere saritzeko presta agertu da paper garrantzitsua emanez Gazako berreraikuntzaren negoziazioan markatu. Golkoko monarkiek 2 urte eman dituzte genozidioa salatzeko erretorika batekin, baina ondoriorik gabe eta Israelekin aliantza
praktiko batekin. Baita arlo militarrean ere gogora ekarri behar delako 2023ko urriaren 7 aurretik Abrahameko akordioak sinatu zituela Israelek hainbat herrialde arabiarrekin tartean. Arabiar Emirerri Batuak akordio horiek Katar eta Saudi Arabiara edatu ditu Washingtonek. We know that Hamas has to comply with the deal, and if Hamas doesn't comply with the deal, very bad things are going to happen. Mugimendu islamistari denbora gehiago ematearen aldea agertu bada ere, Hamaseskiko mehatxua berretsi du ere Israelera bidai ofiziala egin du J.D. Vance presidente ordeak. Hamasek ez badu akordio zehatzekin betetzen, gauza oso txarrak gertatuko direla esan du Vancek, nazioartean militarki esku hartzeari utziko ziotela promestu baitzuen Vance berberak. Eta 2023ko urriaren 7tik 80 izan dira Israelgo espetxetan hildako palestinarrak, Palestinako presoen elkarteak hala jakitera eman du. 6 seme alaben aita zen 79 urteko Kamel al-Ahrami izan da Israelen menpeko espetxe batean hildako azken palestinarra. Urtebete zeraman preso, eta preso palestinarren elkarteak gogora ekarri du 317 preso hil direla 1967 urtetik, baina azken 2 urtetan tratuak okerrera egin duela nabarmen. Elkarteak gaineratu du ere dozenaka lagun bereziki gazatarrak atxilotu eta berehala exekutatu zituztela. Gogora ekarri berda, Israelek oraindik 98 palestinarren hilotzak baituak dauzkala, hauetako asko toki ez ezagunetan. Eta aipatu beharra dugu ere Israelgo armadak eta honen babespean jarduten duten kolono ultrasionistek gutxienez 158 eraso gauzatu dituztela, olibondoak landatzen dituzten palestinarren aurka Zisjordania okupatuan. Jipoiak, atxiloketa masiboak eta tiroketak erregistratu dira. Olibondoak lantzen dituzten palestinarren nekazarien aurkako kolonoen erasoak hirukoiztu egin dira azken 3 urteetan. Eraso gehienak Zisjordania okupatuko hiri nagusien inguruko lurretan eman dira. Aurtengo kanpainan Nablusen 56 eraso eman dira, Ramalan 51 eta Hebronen 15 besteak beste. 29 kasutan olibondoak moztu, eraitsi edo deserrotu egin ziren, kolonoek eta soldaduek goitxienez 775 olibondo suntsitu dituzte. Hilabete honetako 71 erasoetan kolonoek gutxienez pertsona bat hil eta 100 bat zauritu dituzte. Oliben uzta diru iturri erabakigarria da nekazari palestinarrentzat, kasu askotan ekoizten duten produktu garrantzitsuena izanik. Pasaden igandean Turmusaiako herrian 21 kolonok, horietako asko makilekin armatuta Israelgo soldaduek egindako segada batean parte hartu zuten. Herri osoa elkartu zen bertan, elkar babesteko hala ere, 2 auto erre zituzten eta hainbat lagun zauritu tartean adineko emakume bat. Bertan zegoen kazetari estatubatuar batek grabatu zuen erasoa. Haren aurka ere egin zuten kolonoek soldaduen begiradapean. Informazioaren aria. Goizeko 8:04 gaindituta, aipatuko ditugu bestelako kontuak eta esango dugu Peio Alkantarilak Guardia Zibileko Diego Pérez de los Cobos koronelari kereila aurkeztu diola Treskantoseko komisaldegian jasotako torturengatik. Giza eskubideen behatokiak kasuaren irekiera eskatu du, salaketak sinesgarritasun osoa duela aldarrikatuz. Alkantarilla 2004an atxilotu zuten kamioilari lanetan ari zela Espainiako eta Frantziako polizia indarrek elkarrekin egindako operazio batean. Urruñan bizi zen orduan, Guardia Zibilaren eskuetan 4 egunez inkomunikatuta egon zen Treskantos kuartelean. Bertan torturatu zuten eta Pérez de los Cobos Guardia Zibila ikusi zuen. Alkantarillaren arabera, eskerrik asko komisario esan zion beste Guardia Zibil batek, Alkantarillari buruan plastikozko pultsa bat jartzera zijoazenean. Jasandako kalbarioak bere buruaz beste egiten saiatzea ere eragin zuen. Euskal preso horiek torturak salatu zituen Espainiar estatuan ala estatu frantsesean. Hala ere, artxibatuak gelditu ziren 2 eskaerak. Diego Pérez de los Cobosek Kataluniako prozesa auziaren epaiketan deklaratu zuenean Alkantarillak identifikatu egin zuen. Ostera askatu zion giza eskubideen behatokiari kasuaren eta koronelak izan zitzaken erantzukizun penalak aztertzea. Behatokiak egin duen ikerketaren arabera koherentzia osoa du Pérez de los Cobos tortura horietan egotea, atxiloketa burutu zen unean Espainiar estatua eta estatu frantsesaren arteko koordinazioaz arduratzen baizen. Eta aipatuko dugu, baita ere, Izaskun Ugarte ieslari ohia zendu dela astearte honetan, 76 urte zituela, 25 urte zituen, bere aurrean Galek Mikel Goikoetxea txapela bikotekidea hil zuenean.
2018an Jordi Eboleren Salvado saioan horrela deskribatu zuen unea. Y empecé a mirar y de repente vi que se había la puerta donde se guardaban las basuras, se incorporaba un tipo moreno con un arma larga y vi cómo disparaba. Y le dije, Miquel, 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 y miro y ya no le vi. Y estaba en el suelo ya. Y pues luego, a partir de ahí, pues hospital y muerte. Emakume gazteark sufrimenduaren zamari bere figura txikiarekin eusten ziola zirudien bikotekidaren errautsak itsasoan zabaldu zituenean. Eta gaur egun 4 hamarkada luze pasa direnean txapela hil zuten tiroen zuloek hor diraute. Hil zuten gunean ikusgai bere heriotza oraindik argitzeke dagoela gogorazi nahiko balute bezala. Vicente Perurena Peru eta Angel Gurmido Steinen gorpuak Hendaiako kale batean oraindik lurrean zeudela amorruz, baina enpatxadaz neska gazte batek poliziengana jo zuen eginek kontatu zuenez. Galdera bat zeukan, gutako zenbat hil behar dituzue erreakzionatzen has zaitezen. Emakume hori Izaskun Ugarte zen. Ela, aurreratua duten pertsonek 10.000 euro arteko laguntzak jasoko dituzte. Bihar sartuko da, ela duten gaixoentzako 24 orduko arreta bermatzeko 500 milioi euroko funtsa indarrean. Dekretuak aurreikusi duenez, ela aurreratua duten pertsonek hilabetean 10.000 euro jasotzeko aukera izango dute, beraien egoera eta beharraren arabera. Horretarako 3+ izeneko muturreko dependentzia gradua asmatu dute, dependentziako zerbitzu aurreratuak jaso ahal izateko. Gradu honek zaintza intentsiboak jasotzeko eskubide subjektiboa ere aurre ikusten du. Arlo ekonomikoari dagokionez, enpresako langile hoiek lorpen enpresa erosi dute 400.000 eurogatik. Erosketaren bitartez, enpresaren 28 enpleguak surogatuko dira, lan baldintzak eta aintzintasuna errespetatuz. Erosketa honekin amaitutzat eman daiteke Ternua eta Astore marketako enpresen borondatezko konkurtsoa. Langile horiek beraien enpresa erosi dute eta bertan geldituko dira itxierarekin aurrekusiak zeuden 654.000 euroko indemnizazioak. Langileek lorpen taldearen marka guztiak, eskubideak, enpresa sekretuak, artxibategiak, webgune korporatiboak edota enpresaren aplikazio informatikoak erosi dituzte. Ondasunak inongo kargarik gabe igaroko dira. Maderas de Llodio enpresan berriz, enplegu erregulazioko espedientean aurre ikusitako 35 kaleratzeak hasi dira. Aiaraldea atari digitalak jakinarazi duenez, enpresa kaleratzearen jakinarazpenak jaso aurretik ordaindu ditu kalte ordainak eta enpresa batzordeak salatu duenez, langilek diru sarreraren bitartez izan dute kaleratzearen berri. Onartezintzat jo dute egoera eta lakoako gobernuaren jarrera gaitzetsi dute langilekin biltzeko 2 aste behar izan dituztelako. Eta datu batzuk ere plazaratu ditu Eustatek lehenbiziko sektoriari buruz, kasu honetan lehenengo sektoreak eta hauen baitako webguneak. Hain zuzen, esango dugu lehen sektoreko enpresen 8,9% soilik daukala web orria Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan. Zehazki, 10 langile edo gehiago dituzten enpresen kasuan ere, 24,3% igotzen da. Hizkuntzari dagokionez, Eustaten arabera web orrialdean 18,5% baino ez dago euskaraz aldiz, 98,18% gaztelaniaz dago, 1,25,3% ingelesez eta 10,7% beste hizkuntza batzuetan. Horietan, besteak beste, enpresa berari buruzko informazio orokorra, eskaintzen dituzten produktu eta zerbitzuen katalogoa eta informazioaren pribatutasun aitorpena aurkitu daitezke. Eustatek dioenez, lehen sektoreak teknologia berrien ekipamenduak hobetzeko joerarekin jarraitzen du, eta 2025ean establezimenduen 80% ordenagailua dute eta 77% interneterako konexioa. Bi kopuruak igo dira 2022ko datuekiko. Aldi horretan, webgunearen eskuragarritasuna ere hobetu eginda, 7,7tik 8,9 igo baita. Era berean, merkataritza elektronikoa mantentzen duten enpresen 100 ere hobetu eginda, 10,6tik 10,12 dira.
Eta Lasanteko presondegian egin du lehenbiziko gaua Nicolas Sarkozy estatu frantseseko presidente izandakoak. Hori bai, litekena da aste batzuen buruan berriro kalera irtetea, haren defentsak hala eskatu baitu eta epaia ez baita irmoa, baina edonola ere, aro modernoan ziega bat zapaldu duen lehenbiziko estatu buru frantsesa da bera. Orain artean, abokatuen eta Carla Bruni bikotearen bisitak jaso ditu, gaur Gerald Darmanin justizia ministroaren txanda izango da. Jardunaldi ikaragarria izan dela, adierazi du Jean-Michel Darrua abokatuak. C'est un jour funeste pour lui, pour la France et pour nos institutions. Zalaparta eragin dute, Sarkozyren espetxeratzearen baldintzek argitara irten den azken xetasuna da ere, presidente ohiaren bi bizkartzain alboko ziega batean jarriko dituztela. Darrua abokatuak esan du, ez duela inoiz ikusielakorik, baina ezinbestekoa dela halako segurtasun neurri bat. Non, j'ai jamais vu ça. Je constate donc que l'information que vous donnez, le ministère de l'Intérieur et l'administration pénitentiaire sont responsables de la sécurité de Nicolas Sarkozy. Donc ils ont estimé apparemment indispensable de compléter sa protection. Espetxeko preso askok oihuka jaso dute estatu frantseseko presidentea izandakoa. Baten batek esan du ere Gaddafi bera mendekatuko dutela. On va venger Kadhafi en encourant tout Sarko. Sarko, Ziad Tekidjin, en encourant. Ras les milliards de dollars. Baguziz bestelako joak Sarkozyren agur ekitaldian entzundakoekin alderatuz gero. Sarkozy, je t'aime, je t'aime, je t'aime, je t'aime, Sarkozy! Luis Sarkozy semeak deitutako elkarretaratzean jendetza bildu da, Nikolasi agurtzeko. Nicolas, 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 Nicolas! Eta autopolizialean sartu aurretik ixasare sozialean idatzi du bere pentsamenduak herri frantsesarekin daudela, eta gizon errugabe bat espetxeratu dutela. Bestalde, Asiara begira, Japonen, Sanae Takaichi, Japoniako lehen ministro berria da, Naruhito enperadorearekin bildu osten hartu du kargua formalki. 74 urteko politika kontserbadoreak kargura heldu berritan deportazioak burutzeko departamentu bat sortu du. Buruzagi kontserbadoreak konpromiso hartu du herrialdeko ekonomia indartzeko eta Japonia berrantolatzeko. Heavy metaleko bateria jole ohia eta Margaret Thatcherren mireslea da. Eta aipatuko dugu baita ere, zehazki, Fronte Polisarioak Rabatekin zuzeneko negoziak eta proposatu dituela. Nazio Batuen erakundeari bidalitako gutun batean, fede honez eta aurretiazko baldintzari gabeko negoziaketak eskatu dizkio, soluzio bakeitsu eta iraunkor bat lortzeko xedearekin. Emaitza, Saharar herriaren autodeterminazioa izango litzateke. Fronte Polisarioak Nazio Batuen erakundeak eta Afrikako Batasunak ikuskaritoko erreferenduma burutzea proposatu du. Izan ere, urriaren 31an Nazio Batuen erakundeko segurtasun kontseiluak Saharan erreferenduma gauzatzeko misioaren luzapena aztertuko du. Etenda daude negoziaketak Ameriketako Estatu Batuen eta hainbat estatuk Marokok autonomia baten sorrera proposatu zuenetik. Eta hoizeko 8:26 direla, lurraldetako eta tokiko kontu ezberdinak aipatuko ditugu. Batetik, Belateko kontratazio mahaiko kide izandako Guillermo Vallejo funtzionarioak parlamentuko ikerketa batzordean berretsi duenez, Foru Gobernuko Lurralde Batasuneko departamenduan zurrumerruak zeuden, Belateko azken esleipena akziona enpresak eramango zuelakoan. Aurrera darrai parlamentuak koldo auziak Nafarroan eduki ditzaken ondorioen ikerketa batzordea. Guillermo Vallejo izan zen, Belateko tunelen obren esleitzeko erabakigarria izan zen, atal teknikoa puntuatu zuten 5 mahaikietako bat. Bere jarduna edozein susmotik libre dago, bera izan baitzen baloratzeko zituzten eskaintzen artean puntuatzen lehenetarikoa. Vallejo berretsi du, zurrumurroak zeudela bai saian, baita obra publikoko enpresen arloan esleipen azkenan akzionak eramango zuela esanez une horretan akzionak UT batean zegoen Serbinabarren Antxo Alonsoren enpresarekin batera, Vallejoren adierazpenei sinesgarritasuna ematen dioten beste faktoretako bat da. Bere botoek Marizkurrena enpresa lehenetsi zutela, Belateko tunelen obren esleipenerako akziona era berean 3. postuan gelditu zen. Bueno, pues el motivo fue que tuvimos una discusión en mi despacho. El tema era que creía que mis notas no eran las correctas y que las repensase un poco. Yo le justifiqué que mis notas eran las adecuadas y que no iba a cambiar ni una milésima en mis notas. Y así fue.
Vallejoren arabera, Jesus Polo kontratazio maiko buruak bere notak aldatzeko eskatu omen zion eta berakuko egin gertakari honek bien arteko talka eragin zuen. Me acusó de algo que a mí me parecía mal y yo pues había dicho muchas veces que no me acusase de eso y cuando iba con mucha prisa, me tenía que ir a obra y creí que había que decir que hasta aquí hemos llegado, que eso no se hubiera a permitir otra vez y entré a su despacho y se lo dije. Y al salir di una patada a la puerta para abrir la puerta. Haren aurkako akusazioarekin adosez, eta Vallejo Jesus Poloren bulegora joan zen onartuz, Poloren bulegotik ostiko bat eman ez irten zela. Eta Donostian berriz, bertan, udal gobernuak hotel berriak irekitzen jarraitzeko asmoa duela salatu du EH Bilduk. Izan ere, Igeldoko Magalean den Satrustegi dorrea, 5 izarreko hotel bilakatzeko planari bidea zabaldu nahi duela azaldu du talde abertzaleak. Gauzak horrela, udal gobernuak lakuari erekinaren babes aldatzeko eskaera egin dio, tramite hori ezinbestekoa da ere, dorrea hotel bihurtzeko. Lurralde garapen eta plangintza batzordean Nekane Arzaius hirigintza zinegotzi eta egungo alkateak esandakoak EH Bilduren kezka piztu du. Berriro ere ikusi dutelako EAJaren eta PSren gobernu talde honek ez duela inolako borondaterik hotel berriak hirian ireki ez daitezen saiesteko, gainera ondarearen zaintzaren aitzakiapean ere irekitzeko haien hitzetan. Indarrean dagoen moratoriak salbuespen garrantzitsuak jasotzen ditu eta berriro ere egiaztatu dute EH Bildun asmo zehatzekin jarritako salbuespenak direla hauek, promotore pribatuek eraikinak birgaitu eta ostatu berriak ireki ditzaten. Eta Lakuako gobernuak Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako aldundiek eta Donostia, Bilbo zein Gasteizko udalek Euskal Autonomia Erkidegoko klima narrazioen behatokia jarri dute abian. BlaBlaLabek bultzatutako ekimena da, herritarrek klima aldaketari buruz pentsatzen dutena entzun alizateko. BlaBlaLabeko zuzendariak azaldu duenez, 50 pertsonak osatutako herritarren panel klimatiko bat sortuko da, eta gizarte oso ordezkatuko du modu anonimoan WhatsApp bati erantzunez klima aldaketari buruzko hainbat gairen inguruan. Informazio horretatik abiatuta txostenak egingo dira eta herritarrek arlo horretan duten iritzia mapeatuko da. Behatoki berria ostegun honetan aurkeztuko da, goizeko 13:00 Iobek Bilbon duen egoitzan. Kirol aria, naiz irratian. Goizeko 8:30 kirol kontuak aipatzeko unea, Atletikek Txapeldunen ligako lehenbiziko garaipena bilatuko du San Mamesen asteazken honetan Karabaj hartuko dute Zurigorriek katedralean, arratsaldeko 7:00 gutxietan abietuko den norgehiagokan, gogoan izan ere, naiz irratian zuzenen eskainiko dugula partida. Egoi Belategi, egunon. Egunon Pegi, egunon entzule guztiak, eta bai, naiz irratian entzunga izango duzuan emankizun hori entzutera gonbidepen emanez, esan behar dugu. Dinamika neko kaskarrean dela Ernesto Valverderen taldea eta kontrara aurrean izango duen Azerbaijan aurkaria sekulako boladan dator, pentsa Txapeldunen ligan 2-2 garaipen pilatu dituela, Benficari, Portugalen irabazita eta Kopenhageri etxean. Etxeko lehiaketan ere, lider dabil eta 8 partida jarraian daramatza porrotik gabe. 7 garaipen eta berdinketa batekin. Aitor Paredes eta Ernesto Valverde izan dira prebiako prentxaurrekoan jokalariak argi du ia hilala biziko partida izango dela gaurkoa. Zuzk esan duzu moduan, partidu garrantzitsua, 3 puntuak behar ditugu sailkapenean pizka bat gorantza begiratzeko eta ondo atera gara partidura, ea irabazten dugun. Azerbaijango aurkariaren inguruan hause dio jokalari Zurigorriak. 2 partidu horiek ikusita oso talde zaila dela, badakigu, gauzak zailak ipiniko dizkigula, eta hori, arreta askorekin hartu behar dugula partidu hau. Bai, iaz ez bezala, gol falta izaten ari da Atletiken arazoetako bat azken boladan eta badaki Paredesek hori aldatu beharra dagoela. Bai, puntuak ateratzeko golak sartu behar direla badakigu, horregatik astean zehar lan egiten dugu gol horiek lortzeko, eta talde lana da, eta horretan gaude. Ernesto Valverde entrenatzaile ere jakitun da gaurko partidaren garrantziaz. Que la clasificación es lo que
lo que dices, ellos van los primeros, nosotros vamos los últimos. Tenemos mañana la oportunidad de sumar y de empezar a sumar en esta competición, que es lo que queremos, y es nuestra oportunidad. Evidentemente, le respetamos mucho porque viene de ganar a dos equipos clásicos de Champions, como son el Copenhague, como es el... Eta Bilbora begira gelditzen gara bolada eta animo txarrari buelta emateko behar zuen garaipena lortu delako Bilbao Basketek. Sekulako erakustaldi emanez 51 eta 105 irabazi baitiote beltzezko gizonek Pumpa Breno talde txekierrari FIBA Europe Cupen. Lehiaketa kontinental honen egungo txapelduna den Surne Bilbao Basket garaipenaren bidera bueltatu da beraz, lehen jardunaldian Atenasko Pelisteriren aurka galdu ostean. Lehen bizpeiru minutuetan Pumpa Brenok 5 eta gutxeko abantaila lortu bazuen ere, bistan da partidaren kontrola izan duela talde bizkaitarrak, hasita buka 54ko puntuko aldea ez baita, bat ere ohikoa maila honetan. 26 eta 51koa zen markagailua bigarren laurdenaren amaieran, eta hortik aurrera handitu baino ez du egin abantaila Bilboko taldeak. Bizkaitarrak oso sendo aritu dira orokorrean, baina Williams eta Pantzarren lana nabarmendu daitezke bereziki. Muy satisfecho del partido porque lo hemos jugado los 40 minutos siempre dando el máximo de energía, con muy buen espíritu de equipo, con mucha intensidad. Hemos entrado pues un par de rebotes que no han escapado, pero ha sido el único lapsus que hemos tenido. Pozik oso Jauma Ponsarnau entrenatzailea bere jokalariek egindako lanarekin. Eta eskubaloian porrotak beti egiten du min, are gehiago azken unean, baina harro egon daitezke gaur Irubet Bidasoa Iruneko zaleak, iazko txapeldun Flensburg Freiburgen aurrean, mai eman dutelako, etxean 32 eta 33 galduz. Lehen jardunaldian Errumanian irabazi ostean, EHF Europe Ligean Flensburg Freiburg taldea jaso du hartalekun Bidasoak. Egiari zor, Bidasoak une erabakigarrian utxegin du, baina lehiaketa honen azken edizioko txapeldunari zer egiteko gaiden erakutsi du. Izan ere, atsedenaldira 17ko berdinketarekin heldu ostean, irundarrek martxa bat gehiago sartu dute eta lautik irabazera heldu dira 10 minuturen faltan 30 eta 26. Dena den urduritasuna tarteko edo, akatsak egiten hasi dira etxekoak azken txampan eta txapeldunak ez du utxik egin markagailua irauliz, 32 eta 33koa finkatuz. Bueno, la verdad que ha sido un gran partido nuestro. Hemos salido con mucha intensidad, con ganas de llevarnos este partido, pero bueno, otra vez la suerte no nos acompaña y pues nada, seguir en este camino que ya llegarán la victoria. Triste maitzarekin, baina pozik emandako itxurarekin, Dariel García Bidasoako jokalaria. Guzti hauekin aditzen gara, eskarrik asko behi. Gero arte. Begien daga berdeak urinak, haien historioa bakoitzak. Jorge Oteizaren jaiotza urteurrenarekin bat eginez, Danok Oteiza Fundazioaren adiskideak publikoki aurkeztu da. Bertan, bildu diren pertsona eta erakundek oriotar eskulturgilearen figura, pentsamendua sorkuntza eta kultur ondarea bultzatzea dute helburu. Danok Oteiza komunitateak erreferentzia izan nahi du. Jorge Oteizaren ideia sortzaile estetiko eta kulturalak partekatu nahi dituztenen eta ideia horiekin identifikatu nahi duten pertsona edo erakundeentzat. Dinamika partekatu batean esku hartzeko eta elkarri eragiteko. Hala, elkarrekin proiektatuko dituzte bizitza eta kultura egungo gizartearentzat. Komunitate ireki gisa definitzen da eta haren presentziak osatu egiten du Oteiza museoren jarduna. Jorge Oteiza Fundazioak estatutuetan jasotako konpromisoari erantzuten dio, bertan aipatzen baita elkarte bat eratzeko beharra. Astearte honetan hainbat ekitaldi hartu ditu Altzuzako museoak, horien artean Oteiza 14 apostulu ikusentzunezkoaren aurkezpena Oskar Alegriak sortua. Halaber, beste proiektu baten berri eman dute, izan ere Danok Oteizak sortzaileari buruzko eleberri grafiko bat egiteko eskatu dio Asisko Urmenetari.
informazioaren aria. Euskal Herria Palestina bufanda. Eskuratu naizekin Euskal Selekzioak Palestinarekin azaroaren 15ean jokatuko duen partidarako bufanda. Eskatu naiz dendan. denda.naiz.eus. Eta etxean jasoko duzu partidaren eguna baino lehen. denda.naiz.eus. Eskatu orain. Euskal Herria Palestina. Euskotrenek jakinarazten du. Tomateak, piperrak, indabak eta Euskotren. Zatoz Gernikako azken astelenaz gozatzera, tren zerbitzuk bereziekin eta ahaztu autoa. Kontsultatu ordutegi guztiak webgunean eta aplikazioan. Euskadi ondo mugitzen da. Euskotren, Eusko Jaurlaritza. Irratia kotxean argi eta ozen entzun nahi duzu, 2 urratsetan egin dezakezu. Lotu mugikorra Bluetooth bidez autora. Joan, irratia.naiz.eus helbidera eta klikatu zuzenean entzun botoian. Egunon, goizeko 8 dira, ongi etorri Naiz Irratira. Lekornuren dimisioak estatu krisia... Naiz Irratia, 2 urratsetan, edonon eta kalitate ezin hobean. Kaixo, Iskandar Fernandez naiz eta gaur egungo gitarren soinuak ezagutzera gonbidatu nahi zaituztet. Orain entzuten, larun batero arratsaleko 5etan Naiz Irratian, eta ondoren nahieran, webgunean eta podcast plataformetan. Eta saio honetan, gaur egungo musikan zentratuko bagara ere, noizbehinka, jarraian entzungo dugun klasikoak ere entzungo dituzu. Goizeko 9:00 gutxi heldu zaigu analisi mailaren tenorea eta goiz honetan kontu ekonomikoak izango ditugu. Ainhoa Etxaide sindikalista eta Joseba Permatxe ekonomilariarekin. Egunon. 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 Bueno, galdetu behar dizuet zer modu zaudeten, baina Joseba, zure kasuan zerbait badakit, ez dakit, gaur erredakziotik kanpo zaude. Bai, istripu ezberdinak daude bidean, zehazki 4 ezberdin ikusi ditut eta beraz iritsi ezinik. Bueno, eskate aldrabeze izan da egun hasiera. Ea, hobetzen joaten den, gero 9:00 ere egingo dugu autoen eta trafikoren errepasoa. Ainhoa, zure kasuan zer moduz? Ongi, hemen Bizkaia karrapatu duen gripe epidemia honetik ihes egiten batetik bestera, lanak iteko. Dibili beharko dugu orduan. Eta albiste daukagu gaur, Lakuako exekutiboak Euskal Autonomia Erkidegoko lanbidarte gutxieneko soldata izateko kontrako irizpidea manduela eta ekimenak ez dituela 128 sinadura eskuratu ere iradoki du. Mikel Torres sailburuaren esanetan herri ekimen legegileak 10.200 sinadura lortu ditu bakarrik, hala ere Estatistika Institutu Nazionalak diona da 10.496 sinadura aztertu dituztela, gutxieneko 10.000 sinadurako langa gainditu dela ziurtatzeko. Lakuako exekutiboak berriro egin dioguko herri ekimen legegile bati ondorioz, proposamena ez da tramitatuko, ez da eztabaidatuko ere. Mikel Torres sailburuaren esanetan, ezezkoaren oinarrian arrazoi juridiko konstituzionalak daude. Un criterio negativo ante esta propuesta y, por resumir, hay 3 grupos de razones fundamentales que paso a leerles. En primero, las primeras son de razón jurídico-constitucionales.
Desde el punto de vista legal, la fijación de un salario mínimo interprofesional es una competencia exclusiva del Estado. Sindikatuek aurkeztu duten ekimenak Eusko Legebiltzarrari eskatzen dio ekimen legegile bat has dezala. Hau Espainiar gorteetarako bidaltzeko. Honen helburua estatuko autonomia erkidegoek lanbide arteko gutxieneko soldatak tokian tokiko errealitateari egokituta ezartzea izango litzateke. Así lo establece el artículo 149 de la Constitución española, que atribuye al Estado la legislación laboral básica sin perjuicio de que su ejecución pueda realizarse por los órganos de las comunidades autónomas, tal y como indica el Estatuto de los Trabajadores. En otras palabras, la iniciativa legislativa popular solicita al Parlamento Vasco que remita al Congreso, a la mesa del Congreso de los Diputados, una proposición de ley que afecte al reparto competencial entre el Estado y las comunidades autónomas. Torres sailburuaren aburuz, konstituzioan ezarria dagoena ezin daiteke aldatu. Herri ekimen legegilearen mekanismoek proposamena bere horretan onartu arren. Herri ekimen legegile bati bigarren aldizuko egin izanaz galdetuta, Torresek erantzun nahasgarria eman du. Beraiek 10.200 sinaduren berri dutela erantzun du, ez sindikatuek jasotako 130. En principio nosotros lo que tenemos registrado, lo que nos ha mandado la mesa del Parlamento Vasco es que las firmas no han sido esas 130.000, sino que han sido 10.200 firmas. 130.000 sinadura beraz entzule. Egiarizor, Mikel Torresek aipatzen dituen 10.200 sinadura horiek Estatistikaren Instituto Nazionalaren egiaztapena besterik ez da. Herri ekimen legegilea gutxieneko 10.000 sinadurara heldu dela baieztatzeko. Gutxinak aztertuko dugu albistea, badago zer esan gertatu denaz eta hasteko jakin nahi dugu. Ea zer iruditzen zaizuen Lakuako exekutiboak ebatzi duen ezezko hori, Ainhoa? Zei durituko, nik uste dute EAJ historikoki oso eroso egon dala marko konstituzional eta estatutarioak lan arloari begira sartzen dituen mugetan, ez? Horrek aukera ematen diolako bere erabakiak estatuaren esku ustea. Eta horrela da, normalean bat egiten duelako, erreforma desberdinetan gertatu den bezala, bat egiten duelako estatutik markatzen denarekin. Egia da, oinarrizko soldata estatuari dagokiola. Gezurra da, ILP-ak konstituzioaren gainetik erabaki bat hartu eta hemen ezartzea planteatzen duen. Esaten duena da, jaurlaritzak dituen eta parlamentuak dituen ahalmenen artean bide bat ematea. Gero baloratu behar da, parlamentuari horrelako eztabaidak lapurtzeko duen joera, eta baloratu behar da berriro ere ekimen legegile bati bizkarra emateko duen erabakia. Askotan hitz egin dugu PSOEk, PSek, EAJrekin duen menpekotasun horriz hitz egin beharko dugu ere patronala eta EAJren artean dagoena, patronala eta jaurlaritzaren artean dagoena aliantza irmo bat baino ere menpekotasun bat dagoela. Atzo planteatu zuen bidea, gero sartuko gara, negoziazioaren bidean, ILP-an jartzen duena, baina asko zarago egin du patronalari marku bat eskainiz, bere eztabaidak egiteko, ez? Ez dio esaten izeri zaitez zelako oinarrizko salarioa behar dugun negoziatzeko, baizik eta izeri zaitez oinarrizko salarioaren truke zenbat lorpen eskuratu ditzazkezun negoziatzeko, ez? Baina, hori beste gauza bat da. Ni harridura gutxi eta eztabaida nagusi bat, eta nola egin dezakegun bide demokratikoetatik egoera hain antidemokratiko bati aurrera eta nola aldatu daitezken gauzak baldintza hauetan, ez? Uste dut eztabaida hori mahai gaineratu dutela berriro ere. Joseba? Ni justu hasiko nintzateke, Ainhoa nolabait aipatzen zuen izaera ikuspuntu demokratiko horretatik. Ez nik uste behintzat badirela hiru ikuspuntutik edo hiru dimensioetatik atzoko erabakia gogor kritikatzeko arrazoiak. Ez nik uste dut batetik ikuspuntu demokratiko batetik, ez 1.000 sinadura bildu izana hitz egiten ari gera gehiengo sindikalaz, hau da, hauteskunde sindikala, patronalak inork ez du aukeratzen. Ados, enpresariek ez dituzte hauteskundeak antolatzen, eta horren ondorioz ez da hautatzen zein dan bidegiko edo Confebaskeko presidentea. Ez dago hauteskunderik enpresarioen kasuan. Joseba? Bai? Bai.
Bai, ezakit momentu batean. Bai, eten egin da. Aipatzen zenuen horre bideiko hautaketa horiek, ezakit ongi entzuten algaituzu. Beno, badirudi Josebarekin bat egiteko konexio arazoren bate baote dugun, baina Ainhoa zurekin. Bai, Joseba, orain, aurrera mesedez. Bai, esaten ari nintzen, enpresarioak ez bezala, sindikatuak direla, hain zuzen ere, hauteskundeen bitartez hautatua direna, itzeiten ari gera gehiengo sindikalak hautatutako, gehiengo sindikal batek aurkeztutako ILP bat, eta gainera milaka sinadurekin. Ez nik uste dut horrek, honez gero ja ematen diola legitimitate nahikoa horrelako proposamen bat aurkeztegoz. Eta beraz, ikuspuntu demokratiko batetik, gehiengo sindikal batek milaka sinadura aurkeztu eta gero horrelako eztabaida bati muzin egitea eta duko egitea, nik uste jada ikuspuntu demokratiko batetik nahiko larria dela, ez? Nik uste batzuk ulertzen dutela demokrazia bakarrik 4 urtean behin, nolabait herritarrek dukagun ez dakit jadan eskubide bat bera ere, baina bintzat zeregin bat bezala, hau da, 4 urtean behin eman behar dugu bozka alderdi politiko bat, eta gero ondoren alderdi politikoak 4 hormen artean erabaki ditzaketenak, eta zentzu horretan ez sindikatuak eta ez eragile sozialak eta ez herritarrek dirudin ez dakagu 4 urte horietan bertan, edo 4 urte horiek pasatzen diren neurrian, bestelako zereginik. Ez eta nik uste talde horretatik behintzat salagarria dela. Bigarrenik nik uste dut, hain zuzen ere, eztabaidak albideratuko lukela, nolabait, adibidez Partido Sozialistak eta beste alderdi batzuk aipatzen dutenean, estatusari buruzko eztabaida, bakarrik dela estatus edo eztabaida identitario bat, nik uste dut honek aukera emango lukela, agerian jartzeko zerari garen, adibidez, indar abertzaleak planteatzen ari garena, besteak beste, adibidez, Ainhoak esaten zuen bezala, enplegu politikak hemen erabaki izatea, eta beraz, hemengo lan eta bizi baldintzak hobeagoak izateraz. Eta hirugarrenik, Ainhoak esaten zuen bezala, nik uste dute larria dela, beti, gobernuan dauden alderdi politiko horiek, beti lerratzea patronalaren interesekin, eta ez langileen interesekin ez. Horre ere, bada, entzun dugun kontra argudioaren kontra esankortasun hori, Ainhoa zuk aipatzen zenuen ILP-ak zer bideratzen duen, horre Torrese konstituzioa aipatzen du, baina sindikatuek eskatu dutena da, legebiltzarrak lege bat egitea eta hau Espainiar kortetara bidaltzea gero eraldaketak egiteko. Ez dakit, kaso antzekotasun bat ere bada, pentsiodunen herri ekimen legegilearekin, esan zela, argudiatu zela teknikoki ere iteko ezinez zaila zela, legeak eta mugak bazeudelako, baina ez dakit bitxia da, ze azkenean hautetxiak legeak egiteko eta dauden legeak eraldatzeko badaude, eta hori ezinezkoa baldin bada, ezezkoa esango zuen lehenengoa izango ziren parlamentuko zerbitzu juridikoak egingarria ez dena ez dutelako bideratzen eta ez dutelako onartzen, Ainhoa? Bai, nik uste dute hemen argi gelditu dana, eta, portzetu, Joseba, adegi esan beharrean bidegi esan duzu, nun zauden korapilatuta nabaritu zaizu, hor autospitza erdian. Lehen, hori patronalaren ordezkaritzaz ari ginera. Gainera, nabardura bat, patronalak ez ditu hauteskundeak egiten, eta gainera, aspaldi, esango nuke zorreratikan, ez ditu bere bazkideak zeintzu diren, edo zenbat diren hori baiestatzeko inolako frogarik pasa. Beraz, inork ez daki norre ordezkatzen duen, ez da bakarrikan ez dela demokratikoa. Baina, esaten nuena, nik uste dut EAJak berriro ere erakusten duena da, eztabaida horiek hemen ez dituela egin nahi, ez dituela eztabaida horiek hemen egitea onartzen, eta beraz, alduen neurrian ez diela biderik emango. Ez instituzioetan, baina aukera egonez gero, ez da gizarte mailan ere, ez? Beraz, nire ustez oso antzekoa edo parekoa da pentsionistekin egin duenarekin. Eta iduritzen zait, interesgarria eztabaidatzea baita ere erabaki hauek patronalari, jaurlaritzari eragiten diona, baita patronal publikoa den neurrian. Ze hor ere, soldatak eta hainbat gauza Madriden erabakitzen direla esatearekin, ez ditu eztabaida hauek, baita egin ditzaken lekuan ere egiten, ez? Beraz,
Nik uste dut PNV badagoela, EAJ badagoela ataka batean, porque ikusten ari garena da, botere ekonomikoak agintzen duenean, eta instituzioak, gure kasuan Jaurlaritza, horren eskura jartzen denean, edo botere horren agintepean jartzen denean, egoera demokratikoa ez dela argi daukagu, baina gainera geroz eta egoera zailagoa da, gero berritu behar diren instituzioei begirakoa. Zen momentu honetan, EAJak ezetz esan dio pensionistei, EAJak ezetz esan dio ere soldata baxuen dituzten langilei, EAJak ezetz esan dio egoera hobetzeari, pobrezia arriskuan dagoen jendeari, eta EAJak muzin egiten du honek adibidez, administraziopean lan egiten duten azpikontratetan dauden langilei. Ze salario oinarrizkoa planteatzen dena, enpresa handietan eta enplegu duin bat dutenen kasuan, betetzen da, zentzu horretan, koste handia ez luke patronalarentzat. Kostea edukiko du hortik kanpo dauden sektoreetan. Eta patronalak bilatzen duena da hori hobetzearen truke, enplegu duina dutenei eskubideak kentzea, eta horregatik sartzen du asentismoaren gaia besteak beste. Orduan, hemen badago, botere ekonomikoak geroz eta gehiago sakatzen duela egoera bere horretan mantentzeko, egoera geroz eta jasanerziragoa da, eta benetan eskaintza politiko eta sozialik gabe geldituko dira, kasu honetan EAJ, baina zer esan, bezeri buruz, euskararen kasuan, nola ateratzen den ikusita, oso adierazgarria da momentu honetan isilik egotea Jaurlaritzaren erabaki honen aurrean. Joseba? Bai, nik uste dute alde horretatik, lehenik eta behin hori, adegi esan nahi nuen bidegi esan beharrean, eta zu kostienteak traizionatu nahu gaur ere. Hori esan da, nik uste dut importantea dela. Benetan azpimarratzea inoak egiten zuen bezala ze sektoreri edo ze personei eragiten die soldata minimoa hemen erabaki alez ez izatea, eta nik uste dut itziten ari garela batetik adar eta sektore ekonomiko batzuei dagokionez, baina, nolabait, gehiago zehazten baldin badugu, esan dezakegu, adibidez, hemen batazbesteko soldata, 18 eta 32 urte bitartekoan, hain zuzen ere, oso bajua dela, alderatuta, persona, helduagoekin, eta kontuan hartzen badugu ere, emakumeen arrakala, edo nolabait, dagoen genero arrakala lan merkatuan, eta nolabait sektore feminizatuetan ere dauden soldatak, nik uste dut hitzeiten ari garela, kasu, parte oso handi batetan, bereziki gazteak eta sektore feminizatuetan lan egiten duten emakumeek izango direla, hain zuzen ere, azoko erabakiaren ondorioak pairatuko dituztenak ez. Gero baita ere, urrengo pausoa ere, gaur bertan eman daiteke, Confebas patronala lanbidarteko gutxieneko soldata lortzeko sindikatuek proposatu duten adiskidetze ekitaldian izango da, negoziazioari uko eginez gero, sindikatuek eman dezaketen urrengo pauso ere, bada, patronala Euskal Autonomia Erkidegoko Justizia Auzitegi Nagusian salatzea. Jakin nahi dugu ere, ea nola ikusten duzuen, lanbidarteko gutxieneko soldataren beste bidea Ainhoa? Bai, kontua da, patronala esertzen ez bazen hori salatu egin zitekeela, derrigortua dagoelako esertzera, baina hemen ere atzo Jaurlaritzak egindako hartutako erabaki horretan, badago iruzur nahiko guztiz adierazgarria eta guztiz alagarria, eta da beraiek negoziazio markoa dialogo sozialaren mailan kokatzen dutela, eta mai horretan komisiones eta UGT badago, esan nahi dut, ez da bakarrik zu gainetik entzen duzula eztabaida, gainetik entzen duzula erabakiak edo gutxiena zure posizioa jendartearen aurrean argi adierazteko premia hori, baizik eta patronalari oparitzen diozula norekin negoziatu dezakeen, ez? Eta beraz, eta labi gabeko eztabaida bat egiteko aukera ematen zaio. Claro, Maiorrek daukan gabezia da, ez daukala gehiengo sindikalaren zilegitasunik eta babesik, ez? Baina
ez da litzateke lehenengo aldia, Maiobrek erabakiak hartzen dituela, gehiengoaren izenean, hori ordezkatu gabe, ez? Beraz, nik Jaurlaritza planteatzen duen bidean, bi gauza horiek ikusten ditut, irekitzen dela negoziazio bat, nahiko tramposoa norekin negoziatu daiteken esartzen delako, eta ez dira herri ekimen legegilearen bultzatzaileak, baina gainera negoziazioa, berriro diot, ez da planteatzen zenbatekoa edo oinarrizko soldataren hori. Gainean planteatzen dena da, egin dezakegun zabalagoa, beste gai batzuk sartu ditzakegun, eta gidoia jarri dezala patronalak, ez? Beraz, hori ez da irten bide bat edo beste bide bat, hori da beste gauza bat. Joseba? Bai, nik uste dute garbi dagoela, ez? Askotan erabiltzen dira, ez? Eta torre zentutea besterik ez dago, ez? Ba, ikusteko nola, bueno, pues batetik sinadura kopurua, bestetik Espainiar Konstituzioak zer dion. Berez, borondate politikoa egongo balitz, eta berez, bai, patronala bere tokian jartzeko izango balu Jaurlaritzak, pues aspaldi irekita egongo litzateke benetako, bai, elkarrizketa bueno, sozial eta ekonomiko bat herri honetan, arautzeko nolabait soldata minimoa. Eta beste momentu batzuetan egonda horretarako joera, egonda horretarako jarrera, eta lortu izan dira horrelako akordioak, ez? Nik uste dut momentu honetan ez dagoela horretarako jarrerari, nik uste dut EAJaren interesak erabat lerratuta daudela patronalarekin, ikusi dugu atzo, ikusi dugu pensionistekin, baina esaten dudanean, ez, lerratuta dagoela eta pensionisten atzean noski badago ere, ez? Hain zuzen ere fondo pribatuekiko etengabeko, ez, publizitate hori, baina ikusi dugu ere, ez, gaur egungo jaurlaritzan dauden alderdi politikoak ere ze politika fiskala defendatzen ari diran, ez, aldundietan, nik uste oso agerikoa dela, ez, momentu honetan, ze interes ekonomikoekin lerratuta dauden bi alderdi horiek eta horretarako ez dago borondaterik. Kasu honetan nik uste dut, dagoen presio sozial eta sindikaren aurrean nolabaiteko ekimen bat martxan jarri nahi izan dute, baina ez borondate politikoa dagoelako esaten nuen bezala, ez? Confebask eta enpresarioak presionatzeko eta nolabait herri honetan dagokigun eskubide hori kasu honetan, ez? Soldata minimoa erabakialde izatea presionatzeko, baizik eta, esaten nuen bezala nik uste dut gehiago dela, egoera honetan un sindikatuak gai amaiaren gainean jarri duten, nolabaiteko irtenbidea jartzea, eta hiruak esaten zuen bezala, gainera, nolabaiteko irtenbidea baina, nolabaiteko ekimen bat maiaren gainean jartzea, gainera, gehiengo sindikalak parte hartuko duela jakin badakitenean, eta bestetik ere, beste gai batzuekin nahaztuta ez. Goizeko 9:00 heldu dira, aipatu beharra dauzkagu azken ordukoak, eta horien artean esango dugu Nafarroko osasun bidean krisiare badela. Fernando Domínguez kontseilariak Alfredo Martínez gerentea kargutik kendu du, modu bitxian ere egin du iragarpena, bideo bitartez eman ditu azalpena. Garazi Castaño, egunon. Egunon Pegi, egunon entzuleok, eskerritzekin agurtu du Domínguezek. Martínez. Quiero informar que esta mañana he comunicado su cese al gerente del Servicio Navarro de Salud Osasun Bidea, al que le agradezco enormemente el trabajo realizado durante estos 2 años. Modu etxean eta gainera azalpen gutxirekin hori bai, ez baititu kargugabetzaren arrazoiak azaldu eta osasunbidearako bultzada berri bat iragarri du gelditzen den legegintzaldiari begira. Erabaki zaila izan dela gaineratu du eta lanean jarraitzea dagokiola orain. Ez du zehaztu nork ordezkatuko duen Martínez. Azken ordukoei begira ere geure mugetatik kanpo Espainiako gobernuak adierazi du ez duela berriz ere galde egingo euskara, katalana eta galiziera ofizialak izatea Europar Batasunean, gutxenean 27 estatukideen babesa lortu arte. Ekimenak estatukide guztien babesa beharko luke eta badirudi Alemania dela oposizioa egiten ari dena. Fernando San Pedro Europako Batasuneko estatu idazkariak iragarri du astearte honetan Espainiako gobernuaren erabaki hori Luxemburgon prentsaurrean zela. Auzi orokorretarako kontseiluaren bilera izan zen astearte honetan eta berriz ere gai ordenetik kanpo gelditu da gaia. 2 urte pasa dira Espainiako gobernuak eskaera egin zuenetik eta ezinean dabil Sánchezen taldea. San Pedro azaldu du, momentuz ez dituztela saiakera gehiago egingo onarte azken ordukoak Pegi. Ados, eta egunaren ondik norakoak ere jasoko ditugu Itxaso Leon, egunon.
Egunon Pelle, egunon entzuleok, denetariko aurreikuspenak ditugu asteazken honetarako. Esate baterako ertzaintza kanoetan zauritu zuen Amaia Zabarteren senideek Gasteizko legebiltzarrean hitz hartuko dute gaur goizeko 11:00 Gasteizen hain zuzen, familia bat etxegabetuko dute Zaramagako auzoan eta egoera salatzeko prentsaurrekoa eskainiko dute 11:00 Eta hiri berean hizkuntza gutxituei buruzko mintegia eskainiko du EHUk. Arratzua Ubarrundian solariaren proiektuaren aurkako prentsaurrekoa eskainiko dute hainbat eragile sozialek gaur goizean. Eguneko gaietako bat dugu ere sindikatuek eta patronalak adiskidetze ekitaldia egingo dutela gutxieneko soldata propioaren inguruan. Nafarroan berriz lanbide heziketako greba erregistratuko dute sindikatuek. Kiroletan aipatu dezakegu gaur Atletikek Karabaken aurka jokatuko duela San Mamesen eta bestalde Eskubaloian Betionak Guardesen aurka arituko da eta Zuazo Lanzaroteren aurka. Kulturari dagokionez gaurko aipagaien artean izango dira Gorka Urbizuren epe berria, pantailak euskarazean agerraldia Gasteizko legebiltzarrean edota Basque Culinary World Prize saria. Hoiek gaur jarraituko ditugunen artean. Badi, egongo era, eskerrik asko itxaso. Gero arte Pelli. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Errepidetan bada nabarmentzeko jazorarik? Giro nasia geure errepidetan bai Pelli, honezkero 5 kilometrotako autopilaketak baititugu Zurbilen, AP8 errepidean Irungo noranzkoan, beraz patxadaz eta lasaitasunarekin inguru horietan gidatzen ari baldin bazarete. Bestalde azpimarratuko dugu trafiko zuzendaritzak honezkero amaitutzat eman duela Lezon G626 garren errepidean Donostiako noranzkoan gertatu den istripua, autopilaketak ere gutxitu zela zehaztu du, momentuz horiek nabarmentzekoak eta esan bezala patxada handia gidatzen ari direnentzat. Adi bili gaurko honetan errepidetan, euraldiari dagokionez, esango dugu, Euskal Herria lainotu xamar daukagula goiz honetan, temperaturak 17 gradukoak dira Donostia, Gasteiz, Maule, ala Baionan, 16 gradu Donibane, Garazi eta Iruñan eta Bilbon berriz uneanetan 18 gradu. Eguraldiaren nondik norako guztiak, Iker Ibarluzeak. Nahiko eguraldi lasaiarekin jarraituko dugu asteazken honetan ere. Goizean hoditza aldakorra izango da, erditako mailako hodei batzuk, hodei baxu batzuk ere, ostarteekin tartekatuko dira, orokorran goizean hodeiak izango dira nagusi, eta hodei hauek ez da baztertzen kostaldean eta bereziki ekialdean, oda Gipuzkoa ekialdeko kostaldean eta Lapurdin, euri pixka bat uztea ere, baina buskeria izango da, oso gutxi botako du, eta orokorran mitzat eguraldi lasaia izango da. Gainera eguerdi, arratsaldeko lehen orduetan, hodeitza saretuago agertuko da, zerua argiago agertuko da, eta giro lasaia izango da. Arratsalde erditik aurrera berriro ere hodeiek lekua irabaziko dute, erdi eta hogei mailakoak izango dira, baina tantaren bat salbu orokorrean ateri eutsuko dio. Hego mendebaldeko haizeak protagonismoa irabaziko du, bereziki lurraldearen mendebaldean, hau da Bizkaian eta Araban, bertan bolada zakarrak utziko baititu, temperatura minimoak eta maksimoak goraka jarraituko dute eta oso eguraldi epela izango dugu, minimoak 11 eta 17 gradu bitartean errendituko dira, maksimoak Kantauriar isurialdean 23 eta 26 gradu bitartean errendituko dira, eta Hego Isurian 21 eta 25 gradu bitartean, temperatura freskoenak Araba eta Nafarroa erdialdean neurtuko dira, altuenak aldiz, kostaldean. Informazioaren aria. Azaroaren 6tik 16ra, ariak, erresistentzia istorioen zinemaldia, dokumental emanaldiak, solasaldiak, musika eta askoz gehiago. Hernaniko kulturarteko plaza feministan. Informazio gehiago ariak.hernani.eus. Hernaniko udala. Irratia kotxean argi eta ozen entzun nahi duzu, 2 urratsetan egin dezakezu. Lotu mugikorra Bluetooth bidez autora. Joan, irratia.naiz.eus helbidera eta klikatu zuzenean entzun botoian. Egunon, goizeko 8 dira, ongi etorri Naiz Irratira. Lekornuren dimisioak estatu krisia... Naiz Irratia, 2 urratsetan, edonon eta kalitate ezin hobean.
Burdindegi honek makineria profesionalen aukera handia dauka, kalitate altuko osagarriak eta aholkularitza benetako espezialistengandik. Alkain Hondarribia eta Alkain Astigarraga, erantzunik profesionalena hauetan ere bai. Iturdindegia, laneko arropa, pintura, eraikuntza materialak. Bai, Alkainen! Euskal Herria Palestina bufanda. Eskuratu naizekin Euskal Selekzioak Palestinarekin azaroaren 15ean jokatuko duen partidarako bufanda. Eskatu naiz dendan. denda.naiz.eus. Eta etxean jasoko duzu partidaren eguna baino lehen. denda.naiz.eus. Eskatu orain. Euskal Herria Palestina. Kultura eta hizkuntza politika sailak hizkuntza politikarako sailburu ordetzak diruz lagundua. Informazioaren aria, naiz irratian. Goizeko 9 eta 9 hemen jarraitzen dugu, naiz irratiko informazioaren aria saioko analisi mailan, gaurko honetan Joseba Permatx eta Ainhoa Etxaiderekin. Azken ordukoetan nabarmendu dugu, Espainiar gobernuak azaldu duela, ez duela berriro ere eskatuko euskara, katalana edota galiziararen ofizialtasuna Europar Batasunean, gutxien 27 estatukideren babesa lortu artean, ekimenak estatukide guztien babesa behar du, eta badirudi orain arazoak bereziki Alemaniarekin daudela. Honetaz gain ere, asteazken honetako albistea bada, Bozento taldeko egunkarietan irakurri dezakeguna da, Pedro Sánchezek EH Bildurekin adostu duela, bai, Euskal Autonomia Erkidegoa, bai, Nafarroako enpresetan, hauek 250 langile baino gehiago, edota 50 milioi euro fakturatzen baldin badute, beraien bezeroi, harrera euskaraz egitea. Eta, testu inguru honetan, bereziki bigarren albistari dagokionez, nahi badin baduzu eskain ere, lehenengo albistari buruzko balantze bat, baina bigarrenari buruz zalantza txiki bat ere sortu zaigu. Ez dakit, akaso ikusita, gaur egun euskara zegoera duen, zehazki enpresa publikoetan edo zerbitzu publikoetan egokiago esan da horre euskararekin dauden arazoak ikusita. Ez dakit hau ere baliagarria izan daiteken, ez dakit, nola ikusten duzu hau, Joseba? Nik uste dute justozuk bukaran esaten zenunaren aritik tiraka, ez? Nik uste dute azken aldian etengabe euskararen inguruko esango nuke berri txarrak edo euskararekiko berri txarrak jasotzen ari gera, etengabe rekursoak eta epaiak direla eta kasu honetan ikustu dut beharrezkoa direla beste norabidean doazen berriak, akordioak eta hitzarmenak. Ez gero egia da, lan mundua euskaratzeko alegin handia egin behar dela, hitz egiten ari gera bakarrik enpresa handietaz eta gure herrian bereziki, enpresa txikiak dira daudenak, egia da enpresa txiki horietan gauza asko ere egin daitezkela, eta kasu honetan jaurlaritzak ere hartu beharko lituzkela, eguneroko, egunerokoan euskaren erabilpena gehiago sustatzeko eta edatzeko, nik uste dute norabide egokian, egon daiteken berria dela, baina jakitun euskararen egoera momentu honetan larria dela, erasoak asko direla, eta zentzu horretan nik uste dut erabaki ausartagoak eta neurri askoz ere potologoak behar ditugula euskararen erabilpena eta etorkizuna normalizatuko bada. Ainhoa? Bai, lerro berdina. Nik uste dut egoeraren larritasunak, erasoak, baina baita herriak bultzatuta edo euskalgintzak bultzatuta euskara agenda politikoan dago eta urratsak egin beharko dira eta egiteko premia hori badago. Kontua da batzuetan, zalantza dela, urrats batzuk egiten diren, beste batzuk ez egiteko, ez? Nik uste dut enpresa handietan euskara sustatzea, nor jarriko da kontran, baina guk gure
herrietan, gure hirietan, gure plazetan, euskera entzutea nahi badugu eta euskera dakiena horren aldeko urratsa egitea nahi badugu, hitz egin behar da komertzioaz, hitz egin behar da ostalaritzaz, hitz egin behar da herritarrak erabiltzen ditugu zerbitzu publikoetaz, ez? Eta hor ez dira urratsak egiten eta gelditzen da dagoen lekuan, ez? Egin dira orain gutxi jardunaldi batzuk eta esaten dena da, ez, arnaz guzneak zaindu behar dira, lehenetsi behar dira, ari dizunean euskalgintza leku batetik urratsak egitea proposatzen, eta zoaz, ez dakit, enpresa handiena, baina ez dut uste hori guztiz erdalduntua dagoen Bilbo batean, non dena dago rotulatuta gutxienez hiru hizkuntzetan eta euskera ez da horietako bat, ez dut uste hori denik behar den neurria. Ikusi beharko dugu, neurri hauek nolako garapena duten, goizeko 9 eta 14 aipatu beharra dugu, baita ere, herri zaintzaile helburu, eraldaketarako gakoak zaintza sistema birdefinitzeko liburuxka sortu duela udalbiltzak, emaginek eta aditu mahai batek, bertan jaso dira zaintza sistema birdefinitzeko gakoak eta lan honen berri jaso nahi dugu. Horretarako ere gurekin da, Agurtzane Solabarrieta, Usurbileko alkatea eta udalbiltzako batzorde eragileko kide. Egunon. Esango nuke, Agurtzane, mikrofonarekin edo arazoren bat baduzula mututuak aso, bai, egunon, Agurtzane? Bai, egunon, orain bai. Bai, abia puntua lan honetan, herri zaintzaile helburu eraldaketarako gakoak liburuan analisia izan da, ez dakit, jakin nahi dugu nola daude, egun, zaintza lanak eta baita zaintza sistema? Nola dauden, galdera potoloa, egia esan, gaur egun biztan da zaintzak badirela 21. mendeko gizarte honek duen erronka nagusietako bat. Euskal Herrian, Euskal Herriko joera demografikoei erreparatzen badiegu 2026an 75 urtetik gorako pertsonak biztanleriaren 25% inguru izango dira, eta horrek agerian uzten du ere areagotu egingo direla zaintza beharrak. Eta gaur egun zaintzak emateko eta antolatzeko dugun moduak, gaur egungo eskaerari ez dio erantzuten, etorkizunean benetan herri estrategiak osatu eta martxan jarri ezean, are gutxiago erantzungo dio datorkigunari, eta gaur egun gainera daukagun zaintza sistema erabat bidegabea dela esan dezakegu. Azken batean, gaur egun ikusten ari garelako, besteak beste, bai Euskal Herriaren luze zabalean daukagun zaintza sistema erabat eredu familiarra dela, erakunde publikoetatik hainbat eta hainbat privatizazio politika martxan ari direla, eta gainera zaintza premiaren areagotzeari nola ari garen migraziotik erantzuten, eta gaur egun zaintza behar horri emakume etorkin eta arrazializatuak ari dira gaur egun zaintza lanetan, lan baldintza oso prekarioetan, gainera kasu gehienetan. Beraz, egoera eta argazkia hitz gutxitan esango nuke hori dela. Horre, aipatu duzu datua eta gustatuko litzaiguke nabarmentzea 2026 urterako 75 urtetik gorako pertsonak 124, 127 eta 130 izango direla Pirinio Atlantiko eta Nafarroan eta Euskal Autonomia Erkidegoan urren, ez dakit egungo egoeratik, zaintza egoeratik kanpo, zakit, gizarte gisa, kezkarako ematen du datu honek? Bueno, nik beti esaten dut, kezkarako baino erronka berria planteatzen dizkigu, eta beraz erronkak diren, erronka haundi eta berri baten aurrean gaudenetik, antizipazioz jardun behar dugu, eta herri bezala gure buruak prestatu behar ditugu, erronka horri erantzuteko, zaintza beharrean dauden pertsona guztiek, bizitza duinak, bizitza bizigarriak, eta inkluso esango nuke udalbiltzaren mezua ere badela hori,
bizitza burujabeak izaten jarraituko badute, beraz, zentzu horretan erronka handi bat daukagu. Kezka, bai, baino aurrera egin daiteke, egin behar zaio ezinbestean eta aukerak bihurtu. Liburuxkan ere zerrendatuak daude, zaintza sistemaren eraldaketa sustatzeko arrazoiak zeintzu dira hauek? Barkatu, ez dizut ulertu? Liburuxkan premiazkotzat jotzen da zaintza sistemaren eraldaketa eta horretarako ere arrazoiak zerrendatu dira, zeintzu dira hauek? Bueno, lehen osaten ari nintzen azgain, guretzako ere importantea da gaur egun zaintzanik esango nuke badagoela instituzio nagusien agendetan, urte luzeetan zehar, mugimendu feministak egindako borrokari esker. Kontua da, guk nahi izan duguna kasu honetan izan da, zaintzak eraldatu bai, baino lerrokatu herri zaintzailearen markotik, ez? Uste gehoz eta gehiago erabiltzen ari garela kontzeptu hori, baina ikuste genuen bazegoela behar bat, herri zaintzaile bat zer den definitzeko, marko kontzeptual bat ezartzeko, eta beraz, zaintzak eraldatzeko, hemenka ditugun proiektu txiki, handi guzti horiek, norabide horretan kokatzeko, ez? Guretzako azken batean herri zaintzaileak badirelako marko politiko bat, badela proiektu politiko bat, nun albidetzen digun zaintzak zeharlerrotasun ezdetik jorratzeko eta zaintzak bihurtzea gure herriak bertebratzeko ardatz nagusi bat. Eta marko horretatik hortzimuga hori planteatuta egiten duguna da 3 lan eremu identifikatu. Lehenik eta behin gobernantza, gure ustez gaur egun edozein proiektu eraldatzaile, edozein prozesu eraldatzaile abiatu aurretik ezinbestekoa delako nola egiten ari garen horri erreparatzea, alegia gobernantzari erreparatzea, eta zentzu horretan esango nuke Liburuxka honek proposamen ausartak planteatzen dituela norabide horretan, eta era berean ere saiatu gara lur hartzea, ez? Eta beraz, bi eremu handitan ere, batez ere pertsonaren zaintzan eta lurraldearen zaintzan esku hartze posibleak ere planteatzen dira, proposatzen dira Liburuxka honetan. Gero aipatuko dugu lurraldeari dagozkion elementuak, baina baita ere zaintzari buruz hitz egiten denean kritika nagusietako bat ere izaten da, zaintzak daukan irabazi asmoa, hor manifestu bat ere jaso du liburuak eta besteak beste horra aipatzen da, kapitalaren metaketa helburu nagusi izateari utzi behar diola. Honek ze punturaino baldintzatzen du zaintzaren esparruagon? Zaintza, lehenbiziko galdera da, zaintza eskubide bat den edo ez, guk ulertzen dugu zaintzak eskubide direla. Eta eskubide bat den neurrian ezingo luketela beste pertsona batzen eskubideen kaltetan eman. Eta hori gaur egun gertatzen da. Gaur egun badago ere eskubide zapalkuntza bat, batez ere langileen arloan, eta hori gertatzen da, batzuk hemen zaintza beharrak areagotzen ari diren honetan, negozio bihurtzen ari direlako zaintzak, eta beraz hor, parez pare ditugun bi elementu daude, ez? Eskubideak versus kapitala versus irabaziak, beraz, nundik eraikitzen ditugun, ze begiradetatik eraikitzen ditugun zaintzak eta zaintzak emateko modua, hori da gakoa, ez? Eta justu hemen, bazuk aipatu dezun manifestu horretan, herri zaintzaileen norabidean ze oinarrietatik abiatu behar dugun, hor oso garbi jasotzen da hori. Erdigunean, politika guztien erdigunean, eskubideak eta pertsonak kokatu behar ditugula. Eta baita ere jasoa dago, hitz gutxi batzuetan egungo zaintza sistemaren testuingurua, familiarizazioa, hiperfeminizazioa, arrazializazioa eta merkantilizazioa, hauek gainditzeko begiradak zeintzuk izan behar dira? Leno aipatu ditudanak, ez? Gaur egun sistema zaintza gure bizitzak sostengatzen dituen eremu nagusiak badira ere, gaur egun batez ere emakume, eta gaur egun emakume arrazializatuen esplotazioari esker
ari gea hori sostengatzen, ez? Eta ondorioz, horri buelta emateko ezinbestekoa dugu ere gure begiradak aldatzea. Eta zentzu horretan ere, bai, begirada aldaketa bat proposatzen dugu, non zaintzak begirada antiarrazista batetikan eraiki behar ditugun, begirada antikapazista batetik begiratu behar dugun, eta baita ere, adinkeriaren kontrako begirada batetik eraiki behar ditugu, eta noski euskara ardatz kokatuz. Gero, liburuan ere helburu ezberdinak jaso dituzue, besteak beste zaintza pertsona guztien kontua dela aldarrikatzen da, emakumetatik harago, erantzunkidetasunari dagokionez nolako helburuak aurre ikusten dira? Bueno, guretzako beti esaten dugu zaintzak badirela gizartera aldaketarako eremu nagusi, palanka nagusi, eta beraz Euskal Herri aske eta buru jabe bat helburu badaukagu, bistan da ezin ditugula zaintzak eman, eskaini inorren esplotazioaren kargura, ez? Eta hori bada, emakumeen esplotazioaren kargura, eta horrek esan nahi du, gizonek ere bestelako ardura eta bestelako erantzunkizun batzuk hartu behar dituztela zaintzaren alorrean, ez? Eta zentzu horretan uste dut, interpelazio argi bat ere egiten dugula liburuxka honetatik, gizonezkoi ere ez, nekez eraldatuko ditugu zaintzak, gutako bakoitzaren jarreren inguruko errebisio hausnarketa bat egin gabe, eta errebisio eta hausnarketa horretatik gure jarrerak aldatu eta eraldatu gabe. Eta beraz, zaintzak ez dira badira hirugarrengo batek ematen dituenak, baina zaintzak badira ere gutako bakoitzak nola bizi eta nola eman nahi ditugun. Eta beraz, hor interpelazio argi bat gizonezkoei ere noski. Eta baita ere jaso dira helburu ezberdinak arkitektonikoki ala lurralde antolaketari dagokionez. Honek nolako eragina dauka zaintzan? Bueno, azken batean zaintzak dimentsio asko ditu, horregatik gure ustez zaintzez ari garenean ez gera soilik ari pertsonei eskaintzen diogun arreta eredu ez, ari gaitz egiten ere, zer nolako politikak esate baterako abiatzen ditugun lurralde antolaketaren esparruan, zer nolako etxe bizitza politika daukagu, zer nolako nekazaritza edota elikadura politikak ditugu, azken batean horiek oso lotuta daudelako zaintzaren esparruarekin, ez? Zaintzak azken batean ere lurralde batean gertatzen dira, guk lurralde batean bizi gara, eta beraz herri zaintzailearen parametroetatik gure helburua balima da pertsonak zaintza behar izan da ere, euren bizi proiektuekin jarraitzeko baliabideak eskaintzea, importantea da ere, begiratzea zer nolako kaleak ditugun, zer nolako espazio publikoak ditugun, zer nolako ekipamendu publikoak ditugun, pertsona horiek ere, bizi autonomo eta buru jabe horiekin jarraitu alizateko, ez? Eta beraz, horrek ezinbestean eskatzen diguna da, kale eta espazio publiko esate baterako irisgarriak izatea. Gure espazio publikoetan oinezkoek izatea lehentasuna autoen aurrean, horrek ematen digulako segurtasuna eta horrek ematen digulako erosotasuna kaletikan ibili izateko. Horrek eskatzen digu ere, herrian zer nolako hiri altzariak ditugun ere begiratzea. Zaintzaren adar importante bat ere bada elikadura. Elikadura osasuntsu bat bermatu izateko ere, importantea da begiratzea zer nolako nekazaritza politikak besteak beste eraikitzen ari gara. Eta guretzako gaur egun ere agendan badago etxe bizitzaren gaia, eta importantea da ere etxe bizitza politika bat eraikitzea eta martxan jartzea begirada honetatik. Sartzen ari den gizarte honetan, geroz eta kolektibo hori handitzen ari den gizarte honetan,
haiei zuzendutako etxe bizitza politikak ere behar ditugulako askotan, eta ezinbestean eta hala behar du gazten emantzipazioaz ari gea, etxe bizitza politikak gazten emantzipazioa sustatu behar duela, baina ez gera jabetzen edo ez dugu hitz egiten, gaur egun gure herri eta hirietan dauden etxe bizitzarik zaharrenetan irisgarritasun baldintzarik ez dauten etxe bizitzetan, jende heldua bizi dela, eta askotan etxea bera izan daitekela pertsona hori isolatzeko, pertsona hori bakarrik eta bakartuago egoteko, bitarteko bat, ez? Eta beraz, errealidade horri esan bezala ere erantzun egin bertzaio etxe bizitza politikatik. Beraz, hemen planteatzen dugunean lurraldearen zaintzak dira zaintzaren betaurrekoak, ez soilik gizarte zerbitzuetatik aritzea, baizik eta politika publiko alik eta gehienetatik aritzea, ez? Adibidez, baita ere hizkuntz politikatik, leheno ari zineten euskaraz hitz egiten. Gaur egun sektore hau geroz eta erdaldunagoa da, batez ere, kasu askotan, emakume migratzaileak ditugulako, ez? Euskalgintzak eta gure hizkuntz politikaren ardura duten sailek eta administrazioak ere ondorioz badute hor erronka bat, eta da nola euskaldundu zaintzaren sektore hau, nola euskaldundu bertan aritzen diren langileak. Guk zaintzaren ereduaren eraldaketaz hitz egiten dugunean, esaten dugu pertsonak ardaz dituen arreta eta zaintzak eskaini behar ditugula. Pertsonak ardaz dituen arreta ereduez ari bagara, eta pertsonaren nahiei eta lehentasunei erantzun behar dioten ereduetaz ari bagara, pertsona askok eta askok euskeraz zainduak izan nahi dute. Eta beraz hori badan nahi bat, eta bada eskubide bat, eta beraz ere, gure hizkuntz politikak ere, norabide honetan kokatu behar ditugu. Beraz, dira adibide batzuk, liburuxka honetan jasotzen direnak, ematen diguna zaintzari begirada zabalago batetik, integraltasun batetik begiratzeko proposamen bat egiten da liburuxka honetan. Azkenik ere, bukatu nahiko genuke elkarrizketa, ez dakit zuk esan, zuzena ote den ala ez, baina irudikatzerako garaian etorkizuneko zaintza sistema publikoa, ez dakit, izan beharko luke akaso gaur egun osasun sistemaren parekoa izan daiteken zerbitzu publiko bat horre medikuen ordez, zaintzarako arduradun familiarrak edota zaintza berezituak, ez dakit, halako parekitetasunik egin daiteke zuzena dau? Ni uste behar degula sistema bakarra, ere, gaur egun oso leheno aipatu dugu, ez, gaur egungo zaintza erregimena funtsean berdina da, baina egia da kompetentziei begiratze Euskal Herriak bizi duen lurralde zatiketaren ondorioz baditugula zaintza erregimen ezberdinak, kompetentzia ezberdinak ditugula, eta eaera etorrita ere lurralde bakoitzean zaintzek izan duten despliegea ere desberdina izan da, eta beraz, ez da, nire ustez, ez da posible, zaintza eskubide bat izango bada hemen Tuteran edo Barakaldon, hemen diodanean Usurbilen esan nahi nun, Usurbilen bainago, sistema ezberdinak egotea han eta hemen. Eta beraz, uste dut, gaur egun indarra jartzen ari gara tokiko zaintza ekosistemetan, ezin du bestela izan, eta nire ustez horretan udalbiltzak ekarpen bat egin nahi du, tokikoak badirelako oso laborategi interesgarriak, laborategi eraldatzaileak kasu honetan, eremu honetan ere, zaintzen eremuan, baina horrek ez du esan nahi, modu desordenatu batean egin behar denik, bakoitza bere irizpideen arabera, almenen arabera egin behar denik, hemen azkenean, soilik tokikotik ezin dira zaintzak eraldatu, hemen beti gora edo goiti berako eraldaketak behar dira administrazio guztietan, eta lehen esan dudana, ez? Jo behar dugu eredu bakar eta bateratu batetara. Desberdikeriak eta bidegabekeriak ez areagotzeko. Guzti hauekin gelditzen gera, Agurtzane Solabarrieta, Usurbilgo alkatea eta baita udalbiltzako batzorde eragileko kidea, eskerrik asko gizonetan gurean izategatik. Zuei.
Argituta, herri zaintzaile helburu eraldaketarako gakoak zaintza sistema birdefinitzeko liburuxkaren nondik norakoak, ekarriko dugu aipagai hau ere gure analisi maira. Ainhoa, erronka ez da makala, zaintzak eskatzen duena, eta ez dakit bereziki zure ustetan abia puntua halako eraldaketa guzti hauei ekin alizateko zein izan beharko luke? Nik uste dut abia puntua jarria dela Gurtzanek eta aipatu duela, egiten ari diren urratsak eta ikusten ari mugimendu feministaren ekimenez lortu diren baldintza batzuei esker delako, eta kasu honetan, gainera iduritzen zait, batez ere grebaz gerozti, greba bat, zaintza sistema publiko komunitario baten aldeko greba feminista orokor bat iduritzen zait, ez dela beste inun eman, eta hori bazen urratsa, baina oso interesgarria eta eredugarria iduritzen zait, nola ari diren aldarrikapen horrek bidea egin dezan eta bidea eduki dezan aukera guztiak baliatzen, mugimendu feministatik. Esan dut, Gurtzanek ere esan du, zaintza sistema publiko izango bada eta unibertsala izango bada, eraiki behar da betik gora eta goitik bera. Eta horrek eskatzen du, estrategia instituzional oso bat, instituzionalizazio bat emango delako, betik gora egiten duguna, edo hori ekimen instituzional bat goitik bera, sistema hori eraikitzeko. Nire ustez hor, badago erabaki bat zintzilik dagoena, eta da, noiz utziko diote zaintza zerbituak eta gizarte politiken prestazioak bezala, gizarte zerbitzuen alorretikan atera, eta noiz kokatuko da, babes sistemaren laugarren hanka bezala, hanka bat izan behar duelako sistema oso bat antolatuko badugu, eta egin beharko dira gizarte zerbitzuen eta gizarte legearen erreformak, baina nik uste dut hortik atera eta sistema horretan pentsatu behar dugula. Greba eta gero, interpelazioa zentzu horretan egin eta instituzioen esku, bakarrik parlamentuen esku gutxi izan balitz, nire ustez nahiko ibilbide motza izango luke, eta aldiz feminismoak lortu du instituzioetan, sindikatuetan dituen aliantza horiekin eta dituen feminista aliatu guztiekin ibilbide bat egitea eta pixkanaka gorputza hartzea. Kasu honetan, tokian tokiko zaintza sistemei begiratuz, Nik beraz, iduritzen zait hor dagoela gakoa. Ez utzi, instituzioen edo parlamentuen ate itxi horretan aldarrikapenak itotzea. Eta gero oso argi gelditu dana da, zein den aldarrikapenaren eta zein den borrokaren batetik izaera, egiturazkoa da, ezin duzu premia honi aurre egin bakarrik eremu honi lotzen zaizkion erabakiekin, egitura bera aldatuko da. Esaten dugunean, zaintzak erdigunean, sistema ekonomikoa industriaren gainean, eraiki izan bezala, zuk eraikitzen baduzu zaintzaren gainean, eskubide horren gainean, beste gauza bat aterako litzateke, beraz, izaera da, ze potentziala dauka, auzitan jartzen dituelako, borrokaz borroka, auzitan jartzen ditugun gauza konkretuak, zaintzaren borrokan auzitan jartzen ditu bere horretan, baina horrek ere bere zailtasuna erakusten du, eta hori ikusten dugu adibidez lan munduan, benetan zaintzaileei dagozkien eskubideak onartuz gero, lan munduan emango litzateken aldaketa erabatekoa litzateke, Orduan, aldaketa edo aldarrikapen zehatzak bezala ikusten ditugunak, egiturara jotzen duten neurrian, sekulako aldaketak eskatzen dituzte, Eta beraz, lorpenak zailak dira, baina urratsak lortzen ditugunean, aurrera pausuak itzelak dira, Nik uste dut, benetan, beste ekarpen bat, udalbiltzaren ekimenez beste ekarpen bat daukagu, ari gara bidea pixkanaka egiten, eta hori da garrantzitsuena. Joseba, zure ikuspuntua ere ezagutu nahi dugu. Bai, nik uste dut norabide berean esango nuke, nik uste dut Ainhoak aipatzen zuen bezala, Grebak suposatu zuen, mugimendu feministaren olatu berri
honetan inflexio puntu ikaragarri bat, nik uste dut, gu hemen tertulia ekonomikoa egiten ari garen honetan, eta ekonomia feministak ere azkeneko urte hauetan garapen handia izan du, eta nik uste dut azkenean mailaren gainean greba honekin eta mugimendu feministaren aldarrikapenarekin mailaren gainean jartzen dena da gizarta bera antolatzeko beste eredu bat. Ez nik uste dut paradigma berri batetaz hitz egiten ari garela, nun zaintza zentroan kokatzen den, eta horrek denok interpelatzen gaitu, eta nik uste dut hori dela garrantzitsuena, eta nik uste dut agurtzan eberak aipatu duela, ez? Bai gizon hori egiten zaigune interpelazioa, bai kasu honetan hitz egiten ari garen bezala, ez? Tokiko erakundeek edo instituzioek egin dezaketanen lanaren inguruan, baina nik uste dute elkartetan ere egin daitekena, eta noski nola ez, ardura gehiago, ardura ekonomiko eta politiko gehiago duten instituzioetan, ez. Ari gera, ez, nolabait persona helduak momentu zehatz batetara iristen direnean behar duten zaintzaz, baina ez gaude bakarrik horretaz ari, ez. Esaten nuen bezala, begirada orokor batetaz ari garelako, eta hain zuzen ere, udalbiltzak kaleratu berri duen dokumentu horretan, ez, espreski aipatzen den bezala, beste esparru asko ere, ez, demagun aipatu duzuelako ere bai, ez, hirigintza bera ere, ez eztabaidagai jarri daitekelako, ez. Nik uste dut, kasu honetan ederrena edo politena izango litzateke nolabait, bestelako alternatibarik, ez dagoela esaten ari zaizkigunean, eta nolabait 40 urte hauetan, ez, neoliberalismoak buruan sartu nahi izan digunean, gelditzen zegun bakarra, ez, sektoren privatizazioa eta merkatua, eta merkatuaren ondorioak besterik ez direla, eta beraz horretara mugatu behar dugula, nik uste dut kasu honetan mugimendu feministak, ekonomia feminista zaintzaren paradigmak irekitzen diguna da aukera berri bat, ez? Aukera berri bat berpentsatzeko hiriak, aukera berri bat berpentsatzeko gure eredu ekonomiko eta soziala, eta kasu honetan aukera berriak ja praktikaren bitartez, gutariko bakoitzak zer egin dezakegun, eta kasu honetan, nik uste dute udalerrietan gauza asko egin daitezkela, eta uste dut, honetan udalbiltzaren ekarpena oso baliagarria izan daitekela, besteak beste, hain zuzen ere, aldarrikapen hauekin adibidez ez, bat egin duten, bat egin duten, ez, Bilduko alkatetza guzti horietan, ez, norabide berri batean lanean aritzeko, edo egiten ari diren lanak azkartzeko eta biderkatzeko. Nik uste eta aukera polita eta erreala dela. Goizeko 10 gehi gutxi direla, aurrera egin beharra dugu ondorengo aipagaiarekin. Europako Banku Zentralak argitaratutako artikulu batean, kezka eta ardura adierazten da, elikagaien prezioen igoerari dagokionez. Bereziki, pandemiaz geroztik, prezioak nabarmenki egin dute gora, eta orain elikagaien prezioa eren bat garestitu da. Inflazioa 2% dagoen honetan, beste kezka bat du Europako Banku Zentralak elikagaien prezioen igoera. Izan ere, prezioaren bat garestitu da pandemia aurretiko datuekin alderatuz, hau da, elikagaien prezioek bataz beste 33% igoera jasan dute azken 5 urteetan. Banku Zentralak irudikatutako mapan ikusten denez, 2019az geroztik elikagaien prezioen igoera, Zipreko 20% eta Estoniako 157% artean dago. Espainiako estatuko prezioak bataz bestekoaren gainetik daude, 134an igo dira, eta Frantziako estatuan berriz elikagaien prezioak bataz besteko, baina zertxobait gutxiago igo dira, 127 hain zuzen ere. Hego Euskal Herrian antzeko igoera antzematen da, 130 ingurukoa. Erosketak egiten dituen edonork ikusi du lehen €60 gastatzen zituela, supermerkatura hurbiltzen zen bakoitzean adibidez, eta orain produktu berberek 80 edo 90 euroko kostua izan dezaketela. Bizitzaren kostua neurtzea funtsezko elementua da, herritarren benetako diru-sarrerak zein diren jakiteko, baina neurtzea beti da eragiketa delikatua, emaitza kontuan hartzen denaren eta ez denaren araberakoa da, eta patroi gisa erabiltzen den neurriaren araberakoa. Bizitzaren kostuaren aldakuntza zehazteko kontsumorako prezioen indizea definitu zen bere garaian, ohiko kontsumo produktuen saskiratze finko baten prezioak nola aldatzen diren laburbiltzen duen zenbakia. Ondasun eta zerbitzu multzo desberdinen prezioen sintesia denez, gerta daiteke talde batzuen igoera beste batzuen berakadarekin konpentsatzea, indizeak produktu batzuen garestitzea ezkutatzeko. Hori da hain zuzen ere, elikagaiekin gertatzen ari dena, 2022ko urrian, hileko prezioen indize orokorra 10,6 izan zen, ala ere elikagaien prezioak
are gehiago egin zuen gora eta 23an hasieran goia jo zuen 1,5% igoerarekin ondoren bi adierazleek bera egin dute eta gaur egun 1,2 inguru dira, baina elikagaien indizeak indize orokorraren gainetik jarritzen du. Hileko aldaketei begira, KPIaren bilakaerari erreparatzen badiogu argi dago hileroko igoera horiek mantentzen joan direla eta prezioen hazkundean moteldu bada ere, orain elikagaiak pandemiaren aurretik baino neren bat garestiagoak dira, gutxi gora bera. Indize orokorraren igoera 1,2 ingurukoa da eta horrek esan nahi du elikagaien prezioa askoz gehiago garestitu dela eta alde horrek Europako Banku Zentrala ere urduritzen hasia du. Hauexek prezio igoera hauen datu teknikoak, adibide bat jartzearren guztiok bat egingo duguna ere bada, zer gertatzen ari den arraultzekin, sekulako gorakada dozenaren prezioan, geroz eta garestiago, topa ditzakegu supermerkatuetan, eta, hauen atzean dauden arrazoiak ezagutu nahi ditugu, Joseba, zer dago hemen atzean, zer gertatzen ari da elikagaiekin? Nik uste dut gauza ezberdinak adierazi daitezkela gaiaren inguruan, ez? Nik uste dut lehenengoko interbentzioan aipatzen nuen, paradigma berri batetaz ari garela edo aritu beharko genukela ekonomia aztertzerakoan. Nik uste dut adibide bezala, eta nik uste dut ere hau entzulek oso errez ondorioztatuko dute. Gaur egun baldin badira bi estatistika benetan oso ezaguna direna herritarrentzat, hain zuzen ere izango litzateke hilero publiko egiten den hau, kontsumorako prezio indizean, esaten diguten gauzak zenbat igo diren, eta bigarrena ere langabeziarena, nolabait hilero publikatu egiten direnak. Nik uste dut, estatistika horiek benetako balioa galdu dutela, batetik, orain esaten ari garen bezala, KPIren kasuan, garai batean finkatutako mostra horrek ez duelako ordezkatzen, benetan, herritarrok egunero, adibidez kasu honetan, elikagaien prezioak eta elikagai gure eguneroko poltsan duen pixua ez duelako ordezkatzen, eta ikusten ari garen bezala, izugarrizko igoera izan duelako, eta langabeziarekin gertatzen zegu gauza bera, langabeziaren datu onak etengabe pilatzen doaz, baina realitatea da, lan merkatuaren egoera oso larria dela, eta prekaritatea handia dagoela, eta aldiz prekaritaterako ez ditugu estatistika onak. Eta zegatik aipatzen ditut biak elkarrekin, hain zuzen ere, geroz eta persona gehiago dagoelako egoera prekarioan, soldata txikiekin, lehen aipatzen genituen, soldata minimo horiekin, eta nolabait beraien soldatan, hain zuzen ere, egunerokoak eta kasu honetan, elikagaiek dokaten pixua, geroz da garrantzitsuagoa da. Ez da nik uste dut hori benetan hausnartu beharreko gaia dela. Nolabait, nola aztertzen dugune ekonomia, kaleratzen ditugun estadistika horiek ze ondorio larria dituzten, esaterakoan adiez KPIa 0,2 igo dela, edo langabezia ez dela handitu, eta bitartean eguneroko errealitatea da, soldatak oso prekarioak direla, eta oso txikia direla, eta zuk esaten zenun bezala, arrautzen igoera etengabekoa dela. Baina ez da arrautzena, horret dela gutxi ere izan zan oliona, eta horretik horren zuzenan sartuko nez gai honetan, nik uste dut gai honetan badagoela ere gutuan eta salatu behar da, momentu zehatz batzuetan dauden operazio espekulatiboak, eta nik uste hori demostratuta dagoela. Duela hilabete batzuk, gauza bera gertatu zen olioarekin, adierazi zitzaigun, horren atzean zegoela, nolabait, aurreko urteetan egondako usta txarraren ondorioak eta bar, baina gero ikusten dugu handik hilabete batzuetara berriro bera egiten duela. Badaude mugimendu espekulatiboak, badaude kasu askotan egiten diren erosketa handiak, eta badago beraz, lehen esaten genuen zaintzarekin, kasu honetan elikagaiekin negozio handia egiten ari diren enpresa handiak, ez gaudelako itzen ari, nekazarien irabazietaz. Beraz, nik uste horrek ere, eraman behar gaituela, eztabaida berri bat irekitzera, eta da kasu askotan, elikagaien prezioak ere kontrolatzeko aukera ere mai gainean jarri behar den edo ez, eta nik uste behintzat maiaren gainean jarri behar dela, eta hausnartu behar dela
ea benetan gure osasunerako eta gure dietarako funtsezkoa diren, elikagaien inguruan norbaitek momentu honetan egiten ari den bezala negozio egin dezaken, edo hori estatuaren eta instituzioen esku hartzea eskatzen duen. Horre, hain zuzen, zentzu horretan ere, kexa asko entzuten ditu askotan, batetik lehen sektoreko behar ginenak, kontsumitzailearenak, horre askotan aipatzen den ez dakit orokorkeria ote den edo orokorkeria gisa ikusi alduzuen horre aipatzen dena da, horre erdian dabiltzenak horiek dira dirua azkenean eramaten dutenak, ez dakit Ainhoa, zuke esparru hauekin ez dakit lan egiten duzuela sindikatuetan horre bereziki langilekin, kexa hori ere izaten da, elikagaien sektorean bitartekarietaz hitz egin izaten da? Noski, eta nik uste dut iritsiko garela Joseba bota dituen bi klabe horietara, ez? Atera zituztenean datu hauek arrazoiei begira jarri eta aipatu zuten egoera geopolitikoa arantzelak eta ez zer dela, aldaketa klimatikoa eta energiaren prezioa, ez? Oso adierazgarria hiru gauzak oso luzera doazen egoerak direla edo egiturazkoak eta beraz horiek aldatzea bere denbora eskatzen du, baina hiruak daude gainera gertuen ditugun instituzioen eskumenetatik eta aukeretik kanpo. Orduan badirudi hau fenomeno klimatologiko bat dela non ezin dugun interbenitu eta merkatuari begiratu gabe jarraitzen du, ez? Eta honen atzean dagoena da espekulazioa. Eta noskitz egiten dela langileen artean ikusten ari geralako eta orduan Josebari arrazoi osoa emanez ikusten ari gara ekonomia geroz eta hobe doala hazkundearen datuak ikusten baditugu, baina hazkunde horren zati geroz eta txikiagoa iristen ari dela langileengana. Orduan norbait gelditzen ari da dirutza horrekin, ez? Eta gero juten zara begiratzera eta distribuidora handiak eta salmentakate handien kontuak eta hor da nabarmen, guzti honen atzeko partea gerian nola ateratzen den. Orduan, nik uste dut hor jarri behar dela gakoa. Zeintzu izango diran, ontzak emango ditugun adierazleak, gure egoera, langileen egoera, herriaren egoera erakusten dutelako, horiek badira aldatu behar badira, zeintzuk diran baliagarria zaizkigun gaurko borrokak eta eskakizunak eta ez. Eta momentu honetan, prezio igoera honen aurrean, babesten gaituen aldarrikapen nagusiak, salario minimoarena eta pentsioarena dira. Eta biak bota dituzte atzera Jaurlaritzaren ekimenez, parlamentuari eztabaida hori egiteko egoera edo baliabideak lapurtuz, ez? Eta badago adierazle bat guzti honen atzean benetako egoera erakusten duena, eta da pobreziaren datuak. Eta atera zituzten martxoan, eta barkatu bakarrik EAS hitz egiten ari naizelako, ez ditut aurkitu Nafarropak, egia da 2022ko datuak ematen dituztera, porque IPC hilabetero ematen dizkigute, baina pobreziarenak 5 urteko aldearekin, eta ikusten denean pobreziaren hazkundea ematen ari da batez ere eta bereziki 35 urte azpikoetan. Osea, gazteriaren eta ez zain gazteak, baina belaunaldi horretan ematen ari dira pobrezia arriskuaren igoera handienak, horiek dira kolektibo ikutuenak, eta juten bagara pentsionistenak, pobrezia arriskua jaitsi egiten da nabarmen, baina gero genero aldagaia sartuz gero, hitz egiten ari gera, bi kolektibo horiek direla egoera guzti hau pareatzen ari direnak, ez? Orduan, bueltatuko gara, lehengo guztiz ados zaintzarekin egiten den eztabaida, eta da, zer babestu behar den edo zer zaindu behar den erabaki dezagun, hori erdia jartzen badugu, merkatuari guga jarri beharko zaio. Eta hemen, behin eta berriro aipatzen dute, eskaera ez da jaiste, baina nola jaitsiko da eskaera oinarrizko produktuak direnean, hitz egiten ari gara elikagaioz eta hitz egiten ari gara etxe bizitzak. Ezin da eskaera jaitsi eta jaisten bada malo. Osea, eskaera egon behar, jan behar dugu eta nonbait bizi behar gara. Beraz,
Ni guztiz ados nago Josebarekin. Hemen adierazleen eztabaida egin behar da eta lortu ditzagun erreferentziazko adierazle batzuk baliagarriak izango zaizkiguna egoera irakurtzeko eta borrokatzeko eta merkatuari jarri bazaizkigu mugak. Ba horre hain zuzen mugei dagozkienez hor bada ere baita lehen sektoreko behar ginentzat eta lehen sektoreko produktuentzat elikadura katearen legea, honen baitan jasotzen da, besteak beste eremu komertzialetan kontrola ezartzea edota baita ere zehazki galeren kontrola ezagit akaso garatu beharko litzateke lege hau gehiago eta baita ere kontsumitzaileak ordaindu behar dueneraino heldu edo akaso ezakit bestelako ekimenen bat, Joseba? Bai, nik uste dut zuk aipatu duzun bezala, azkenean nolabait hiru sektoretaz hitz egin dezakegu, kontsumitzaileak dira edo gara, azkenean lehen gai horiek edo osagai horiek erosten ditugunak edo elikagai horiek erosten ditugunak, kasu askotan, nekazariak dira horiek ekoizten dituztenak edo enpresa txikietan ekoiztu egiten dira, baina badakigu, tartean badirela banatzaileak eta enpresa handiak esaten ari garen bezala, negozio handia egiten ari diren. Ez lehen aipatzen nuen olioarena, nik uste dut, denok imaginatzen ditugu, olioa egiteko beharrezkoa den olio hori jasotzeko, oliba hori jasotzeko, zein lan egoeretan eta zein lan baldintzetan egiten den lan, eta ondoren guk zer jasotzen dugu eta bitartean edo bitartekari egiten duten enpresak kasu askotan dirutzea eta etekina lortzen ari dira. Beraz nik uste dut, hiru sektore horiek kontuan hartu beharko lituzken arautze ekonomikoa beharko litzatekela zalantzarik gabe, bermatuta noski, nekazariek behar duten lan eta bizi baldintza duinetarako, prezio minimo batzuk jarri beharko liratekela, baina baita ere, kontsumi pixu guztia, kontsumitzaileengan erori ez dadin, eta bereziki, nolabait elikagaiak eta inoak esaten zuen bezala, ezinbestekoa dugun gauza bat izanik, inork negozio ederra egin ez dezan. Goizeko 10:00 bost gutxi direla, jatekoa hitz egin dugu, baina orain edatekoaren txanda da. Gurekin daukagu, Mendiko upategiko Imanol Libero, egunon? Egunon? Badirudi konexionekin edo arazoren bat edo badagoela. To the door, a small voice says wake up, so I do what I'm told. Little chaos at my feet. Orain, gurekin daukagu Imanol Libero, egunon? Egunon. Hitz egiten genbiltzan elikadurari dagokionez, zer nolako garestitze izan den prezioetan, baita ere, nolako lotura daukan honek, bereziki esaterako lehen sektoreko beharginekin, zuek mastizainak zarete, eta azken urte hauetan, ekologikoarantz ere bideratu duzue, zuen ardogintza, ez dakit, honi esker zuek, ez dakit, balio izan dizue, honek modu duinago batean bizitzeko edo eta txukuntasun gehiagorekin bizi ahal izateko?
eragina dauka modu honetan edo modu komertzialean lan egiteak? Esango nuke baietz, baino ez soilik ekologikoan lan egitea, baizik eta baita ere bertako herriarekin eta bertako komunitatearekin errotzea eta harreman zuzenetan sakontzea, ez? Eta benetan azaltzea zer nola eta zergatik egiten dugun lan, ez? Eta hor sortzen dira bestelako harreman batzuk eta netzako hori da kristona beraztasuna, bai. Albiste dugu, hain zuzen, Nafarroako ardo sormarkak 33,7 milioi kilo matx gutxiago, 33,7 milioi matx kilo jaso ditu urte honetan, eta 2025 urteko uzta hau, historiako apalena izan da. Ez dakit, bote prontoan akaso pentsa genezake, naturaren ondorioa dela, baina bestelako arrazoiak badaude. Zeintzu dira jaitsiera honen arrazoiak, Imanol? Alde batetik aipatutakoa, eta gure kasuan ere ala bizitu izan dugu, aldaketa klimatikoaren kontuagatik, kriston klimatologia aldakorra daukagu azken urtetan, eta horrek fruituen heldutzerako ekarpen honik ez du izan. Hasierako udaberri euritxu batetik, mildiu toki batutan mina gintzun, gero kaskabarrak beste toki batutan ere, baita ere lehortea ere izan dugu, eta matxa loditzeko arazoak egon dira hainbat mahastitan, eta, aldakortasun hori etorri zaigu, gurekin dago da, eta hor erronka bat daukagu laborariok oroak gure guztak urtetik urtera bermatu ahal izateko. Hori lehenengo variableetako bada. Baina baita ere aipatuko nuke, urtetik urtera Nafarroan mahastiak kentzen dabiltzala oroar, mahastizainak oso zentimo gutxian saltzen ari dituztelako euren mahatskiloak. Duela 20 urte egin zen intensifikaziorako kriston inbertsio publikoak eta baita pribatuak ere, eta 20 urte gerora, geroago hori ekoizpena asko hasi egin zen, eta batean merkatuan gain saturatua zegoen, ez? Eta diru publiko pila sartu eta gero, 20 urteren buruan, ardo edo mahastianen sektorean, Nafarroan, ruinan dagoen sektore bat da, gaur egun, oroar. Horre baita ere, honen atzean dagoen bestelako arrazoietako bat ere, kontsumo joerak ere badira, zuek nabaritu duzu hau? Bai, noski, gure gurasoen belaunaldia esan jubilatuak edo oain daudenak lehen ardo edate ohitura oso bestelakoak ziren. Gaur egun izan dagoen elikaduran inguruko hainbeste pedagogia trampatia dela eta baita ere polizia bera eta alkoholemia eta hain denostatuta dago alkohola hori ez, txertatzea edo zein alkohol balitz bezala, baino lehen bestelako kultura bat zegoen, non ardoa eguneroko elikagai bat bezala ulertzen zen, ez? Eta gaur egun aldiz, oso denostatua dago, eta aldiz, azukredun edariak edatea, edo prekozinatuak, edo kriston osagai txar dituzten elikagai pila bat kontsumitzea dago apenas kritikatua, baino aldiz ardo baso bat alkoholaren logikan baitan txertatu eta pixkate despresatua dago eta hori somatzen da konsuman zeharo. Bai bestela konsumitu behar dela argi daukago eta gian garai batean litroka jendeak egunean litro bat ardo edaten zuen logika hori gian ez da komenigarriena, uste dugu joan garela beste erpinera, ez? Horre baitare aipatu duzu lehen, mildiu onjoaren eragina. Honi nola egiten diozu aurre? Hori aurre egiteko kobre tratamenduekin egin behar da.
baino baita ere landarearen osasun integral bat, ez? Eta hor pixkat lehen aipatu duzuna nekazaritza ekologikoaren garrantzia, ez? Ikusten dugu azkenean nekazaritza ekologikoak eta bueno, beste batzuk ere, baina zentuetan dabiltzaten, bilatu dutena da ekosistema osasungarri bat sortzea lurrean, ez? Eta lurrak urtetik urtera beraztasunera egitea, dagoen mikrobiologia dena zoruan eta landarea alikatuko duten zoru hori alik eta aberatzen egon dadin. Eta horrek azkenean, nolabaiteko oreka baterantz bideratzen aldu landarea. Egia da, ezetasuna datorrenean eta haizerik ez denean eta baldintza latzak datozenean, tratamenduen beharra dagoela, ez? Baino, ez dugu ahaztu behar, zoru nahiko txiroak utzi ditugula azken hamarkadetako nekazaritza konbentzionalaren gatik, eta horiek berrosatu behar ditugu benetan gure mastien potentzialidade guztia atera alizateko. Guzti hauekin geditzen gera, Imanol Ibero, masti zaina, eskerrik asko gizonetan gurean izategatik. Bale, zuei ongizan. Eta baita ere, eskerrak Joseba Permatxe eta Ainhoa Etxaideri, nahi zuen arte. Eskerrik asko zuei. Eskerrik asko zuei. Goizeko 10:03 ere heldu zaizkigula, azken ordukoei begira goiz honetan, Falangeko ekitaldian Gasteizen izandako istiluetan 10 egun igarota, Mertxe Aizpurua, EH Bilduko diputatuak Espainiako presidenteari eskatu dio jardun dezala adierazpen horren eta ultraeskuindarren beste manifestazio batzuen aurka. Sánchez simbologiaz hitz egitera mugatu da. Itxaso Leon, egunon. Egunon Pei eta egunon entzulei ere, Kongresuan egindako kontrol saioan, EH Bilduk Pedro Sánchez Espainiako presidenteari eskatu dio neurriak arditzala ultraeskuinaren zigorgabetasunaren aurka kaleetan. Con impunidad, porque ni se evita, ni se sanciona, ni tiene consecuencia alguna. Y en un mes, el 20 de noviembre, el 20N, volverán a sucederse concentraciones y actos franquistas con caras al sol y saludos fascistas en plena calle. Y se hará con la permisividad de las diferentes policías e instituciones, sin sanciones, sin detenciones, sin consecuencias. Y frente a esto, señor Sánchez, creemos que es hora de que se tomen medidas, porque a la ultraderecha y al fascismo debemos enfrentarlos en todos los ámbitos. Y lo haremos los vascos y las vascas en las calles el día 22 para decir alto y claro que el fascismo no tiene cabida en Euskal Herria. Egindako erreplikan atzerapenik gabe jarduteko beharra azpimarratu du Aizpuruak. Erabakitasunez jokatzea espero dutela gaineratu du herritarren eskubideen eta askatasunaren alde. Pero las instituciones y gobiernos deben aplicar este compromiso antifascista no solo para impedir el acceso de los ultras a los gobiernos, sino también para acabar con los espacios de impunidad de los que goza el franquismo y el fascismo español. Por eso le pedimos, al igual que lo hacemos en nuestros gobiernos, que tomen las medidas que ya están en sus manos, que apliquen la ley de memoria democrática e impidan este tipo de actos de exaltación fascista, que actúen contra los... Espainiako agintariak ez du erantzun argirik eman, baina ohartarazpena jaso duela argi utzi du. PPko eta Voxeko bankuek oihuka aurpegiratu diote Aizpuruari egindako hitzaldia eta Kongresuko buruak herri eta egin behar izan dio Miguel Tellado Alberto Núñez Feijóoren alderdiko idazkari nagusiari. Eta jakin dugu ere joan den asteburuan Parisko Louvre Museoan izandako lapurretaren irismena handia dela. Fiskaltzak 88 milioi eurotan zenbatetsi du. Egiletzari buruzko arrasto batzuk daude, baina ez da jakin frantziar koroaren bitxiak non dauden. Louvre Museoak 88 milioi eurotan zenbatetsi du joan den igandean Apoloko galerian lapurtutako Frantziako koroaren 8 bitxien balioa Lor Bekiu fiskalak astearte honetan jakitera eman zuenez. Alors, le préjudice a été estimé par la conservatrice du Louvre à la somme de 88 millions d'euros. RTL kanalari egindako adierazpenetan Bekiuk ziurtatu du ikerketak aurrera doazela gutxienez 4 pertsona identifikatuta. Fiskalak esan du gainera ez dela baztertzen museo barruko pertsona batek lapurren taldeari lagundu izanaren teoria. Alors cette somme est effectivement extrêmement spectaculaire, mais il faut bien garder en mémoire que ce préjudice est un préjudice économique, mais n'a rien de
parallèle et de comparable au préjudice historique. Era berean, Bekiuk azaldu du erasotzaileek inoiz ez dutela lortuko zenbateko handi hori, 88 milioi euro, objektuak urtzea edo desmuntatzea erabakitzen badute. Eta aipatu behar ere Bogotako auzitegi nagusiak baliogabetu egin duela Álvaro Uribe Vélez Kolonbiako presidente ohiaren aurkako zigorra eta absolbitu egin du 12 urteko espetxe zigorra ezarri zioten eroskeria penalaren eta iruzur prozesalaren delituengatik. 73 urteko presidente eskuindar ohiaren defentsak apelatu egin zuen Sandra Heredia epailearen erabakia joan den abuztuan zigor penala jaso zuen Kolonbiako lehen estatuburu bihurtu zuena. Bogotako auzitegi nagusiak kasua bigarren auzialdean ebatzi bitartean Uribe aske usteko agindua eman zuen berberak arrazoi eman dio orain agintari ohiari eta bere kontrako kargu guztietatik libratu du. Halere Iban Zepeda senatari ezkertiar eta presidente gaiak aurreratu du Justizia Gorte Goreneko kasaziora eramango duela auzia eta horrek izango duela azken hitza. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Goizeko ordu honetan ez dugu bestelako intzidentziaren berririk eman behar errepideetan, baina aipatuko dugu motozale bat zauritu dela asteazken honetan, Donostiako saihesbidetik zijoala errepidetik aterata segurtasun saileko iturrien arabera. Istripua 8 eta 11 gertatu da Gipuzkoa 20 errepidean, Herrera auzoaren parean eta Bilborako noranzkoa. Motozalea errepidetik atera eta bidean etzanda geratu da. Ertzaintzak errepidea itxi du eta 2 kilometroko autoilarak sortu dira une horretan. 22 urteko motozalea Donostia ospitalera eraman dute eta goizeko 9 pasata errepidea berriro ireki dute. Uneotan esan bezala lasai egoera eta hauekin geratuko gara oraingoz. Guzti hauekin gelditzen gara, eskerrik asko Itxaso. Bai, gero arte. Eta bixi, gaurkoan atzerapenarekin goazela, bigarren kafeako kidak agurtuko ditugu, Inigo Asensio eta Goiuri Ezeiza, egunon, nolako kontuak aipagai gaurkoan? Egunon pegi, hemen txibiliko gara berriz ere basozain giroan, akaitz Sarasola urten oraindik gurean izan gabe genuen eta gaur iritsiko da, haren girotik oraindik ez digu aitortu zerren inguruan ariko garen, beraz hori sorpresa izango da, baina tira, badator gurera eta pozik gaude horrekin. Gartxotun zain letonaren doinuetatik aratago proposamen musikalak ere izango ditugu, eta usue kerejeta badator bere lehenengo disko orkestera, eta hemen piano eta hotxean ariko zaizkigu gaur eguerdiko 11 eta 20etatik, aurrera, beraz, giro horretan egingo ditugu rengo bi orduak. Guzti horiekin gelditzen gara, eskerrik asko. Eskerrik asko zuri. Eta gure partetik besterik ez, joateko tenore aldu zaigu ondo segi, aio! Naiz irratia.